Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, astelena da eta ez dizuegu gezurrik esango. Aste helenarekin gaude. Atzo bigarren kafeko lantaldeko hainbat kide Piraguan ibili ginen eta ondoren elkarrekin bazkaldu genuen. Agujetak eta ajea. Bietatik daukagu gaur eta pereza puntxu batekin ere etorri gara laborategira. Baina lasai, buelta emango diogu eta gaurkoan ere bete-beteko saioa eskainiko dizuegu. Agujetei aurre egiteko metodo honena berriz ere kirola egitea omen da. Gaur bizikletaren mundu eguna da. Eta zergatik ez dugu bueltatxo bat ematen naiz eta guraldiak gehiagiz lagundu? Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. You say shark, I say him. And George was never. Entzuleak badaki saio honetan ziklismo asko gustatzen zaigula, edo batzuei behintzat. Ea zenbateraino den egia. Inigo, Eugeni Bertzini aipatzen badizut, zer erantzungo zenidake? Eugeni Berzin txirrindulari errusiarra 94an Italiako Giroa irabazi zuen eta guztira 5 etapa irabazi zituen. Turrean etapa garaipena du eta Euskal Bizileta irabazi zuen 95ean Euskal Herriko itzulian etapa bat irabazi zuen eta baita Lies-Baston-Lies klasikoa ere. Miguel Indurainen nola arerio moduzko bakar horietakoa izan zen Berzin. Bueno, eta Julen, Jonathan Lastra aipatzen badizut? Kofi taldeko txirrindulari bilbotarra, ziklokroseko espezialista eta errepidean profesionaletan Caja Rural taldearekin egin zuen debuta. Portugalen 2 garaipen lortua da, eta atzotik Dauphinelli bere lasterketan ari da parte hartzen. Eta Inigo azkena zuretzat, Emma Sirkes. Hau, notarako da, 18 urteko ziklista belgiar gaztea da, Siegers Balo Ladies taldean ari da, eta hortengo denboraldian Belgikan egin dituen hainbat lastraketetan, lehen 15 postuetan sailkatzea lortu du. June, zergatik izen hauek, ez beste batzuk? 3 txirrindulari horiek gaurko egunez jaio zirelako. Perdidos en el pelotón, salvados a contrarreloj, en brazos del sofá, van nadando en contrapedal, hundidos en la general, pero a flote. Baizue biziletan buelta bat egin eta berriz ere bazkari bat egitea izan daiteke. Asteleenari buelta emateko beste aukera bat jatekoa guk aukeratuko dugu, baina edari kontuak dakiten egiuziko dizkigu. Izan ere, gaur somelierren nazioarteko eguna da. Bezeroei edarien inguruko aholku eta gomendioak ematea eta jatetxetan lan egiten dutenen kasuan, edari horiek dagokien moduan mantentzea ziurtatu behartuko lukete. Erdiaroan somelierren jatorria eta gero nobleziaren zerbitzura aritu ziren lanean, esan bezala Erdiaroan datorren ofizioa nola deitu. Batez ere, ardoa pozoinduta ote zegoen edo ez frogatzeko erabiltzen zituzten somelierrak. Ardokopa batekin liburu bat irakurtzen egotea plazer iturria da askorentzat, liburuak aipatuta. Gaurko egunez hiltzen Vienan Franz Kafka, ipuingile eta eleberrigile txekiarra, 40 urterekin. 20. mendeko literaturako pertsonaia garrantzitsu edenetakotzat hartzen da. Haren lanak errealismoaren eta fantastikoaren elementuak fusionatzen ditu. Normalean protagonistak isolatuta agertzen dira, egoera bitxi edo surrealistetan eta botere sozio-burokratiko ulertezinei aurre egin behar diete. Besteren artean, metamorfosis lana nabarmentzen da Kafkaren obran. 20. mendean eragin handia izan du lan honek. Hauxe da nobelaren abiapuntua. Gregor Samsa izeneko gazteak goizean esnatzean intsektu bihurtu dela ikusten du. Animalia hauekin gertatzen ohi denez, berarekin akabatzea da inguruko pertsona gehienek egin nahi dutena. Ez dute inolako errukirik. Ez dukela hobe idatzeko pentsatzen duzu burdinen soinu erdoinuek esnatzean
Heriotza batetik bestera 1969ko ekainaren 3 Guardia Zibilak Gladys del Estal ekintzaile ekologista donostiarra hil zuen tiroz Tuteran protesta antinuklear batean parte hartzen ari zela. Gaitasun berezia zuen analisirako eta idazteko 70ko hamarkadan Espainiako estatu osoan zentral nuklearrezko sare bat martxan jarri naizenean, Gladysek bere denbora librean txostenak idazten zituen zentral nuklearen abantailak eta arriskuak adierazteko eta material horiek debate publikoetan argumentu ofizialei aurre egin ahal izateko. Gaur egun Gladys del Estal Euskal Herriko mugimendu antinuklearraren simboloa da. Egiako hainbat herritar taldek Kristina Enea parkeari Gladys Enea izena jartzeko eskakizuna egin zuten urtetan, baina Donostiako udaletik beti ezezko erantzuna jaso zuten. Ezezko horren aurrean sektore horien aldetik izena zabaldu zuten euren kabuz eta parkeko sarreran izen aldatu ere egin zioten. Horren ondorioz urtetan zehar herritar askoren artean Gladys Enea deitu zaio parkeari. Hasi daitezela Nik maite itune loreak hasi daitezela eta beren oso tartean ez dugu itzaileen birika madarikatuak akatu arte. Tira, denboran atzer egin behar dugu jarraian. 1769an gaurko egunez James Cook esploratzaile eta nabigatzaile britainiarrak Tahiti aurkitu zuen. Kartografoa izan zen iparraldeko Atlantikoan 1768 urtean bere lehenengo bidaia handia abiatu zen Endeavour ontzian. Besteak beste Australiako ekialdeko kostaldea, Zeelanda Berria eta Hawaii esploratu zituen eta Ternuako lehenengo mapak ere berak osatu zituen. Tahiti Polinesia frantseseko uharterik handiena da. Ozeano barean dago eta hiriburua Papite da. Uhartea guztira 1042 kilometro karratuko azalera du eta gune altuena Oroenea mendia da. 200.000 biztanle inguru ditu eta gehienek turismoaren inguruan lan egiten dute. Sarrera osatzeko musikarekin lotura duen efemeride bat, 1875ko ekainaren 3 George Bizet konpositore frantziarra hiltzen Bugibalen. Parisko kontserbatorioan egin zituen ikasketak eta ondoren Erroman egin zion segida bere konpositore ibiliari. Erromatik bueltan musika lirikoan espezializatu zen. Bizi zen artean ez zuen arrakasta handirik izan eta miserian hiltzen. Bere obretako batzuk ordea son handia izan dute. Perla arrantzalea, Pertzeko alaba ederra eta Jamile dira Bizeten lanetako batzuk. Baina akaso denei ezagunen egiten zaiguna, hauxe izango da, Carmen. Egunari loturikoak aipatu ditugu barkatu, baina datozen 2 ordutan zer izango dugun ere kontatu beharko diegu entzulei, ezta? Komeni da, bai, Josune Belez de Mendizabalekin txiri buelta emango dugu gaur. Uste dut Kaldearteren inguruan ariko garela. Dona Pellaniz Nieto etorriko da eta bakardadeaz txegingo dugu. Tira, eta esklerosi anikoitzaren inguruan ere ariko gara Katalin Armendariz Irastolza fisioterapeutarekin. Eta Puripuria Natalean pelikulak eta telesaiak izango ditugu izpide. Az gaitezen, konturatzerako 12 joko izkiduteta. Entzuleok ekainak 3 ditu gaur eta asteleena da ongietorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleok June Romate Tibarguren egunon. Egunon, Agujeta dauzkazu June. bai. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Orbegozo egunon. Baita zuei ere. Zuk agujetarik ez duzeukiko. Ez dauzkago agujetak ez. Estelena bai baina. Ja, bai. Pontuak eskatu beharko dizkiguni. Bai. Momenturen batean. Eskatu lasai. Izketan analiza izuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak esango dut, hemendik izango du. 784 garrena du. Ekainak 3, goizak 10 eta 16, eta gu ere ekaina bezalaxe 3. Urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Hementxe iritsi da gure koreografiaren gaurko nota 16,7koa. Gero azalduko dugu zertan oinarritzen den epaimaiaren erabakia. Tira ba, 10 ditugu eta Michael Kiwanukaren Cold Little Heart kantuanekin abiatuko dugu gaurko saioa. Hala behar duelako, ekainaren 3 ere merezi du. Gure maite duten tartea, eta maite dutekin abiatuko dugu. Meanik bat esango dizuet, maite dute bapatean musika entzuten ari zalela, ez dakitzen momentutan harrapatzen zaituela, eta Kiwanukaren playlist batola, bere kantuak bata esteren azerik zetozela, konturatzea ze baju linea, ze baxu gitarra bajua edo baju instrumentuaren linea edarrak dituen, eta horren gantxatuta kateatuta egotea, abestiari bueltan, abestia berriz ere jarri, eta hau egiten duta, bestea egiten duta. Ez du begiratu norden, Kiwanukaren baxu jolea, baina behonde jola. Hori jola maite dute oparizko bate, hola, bixi. Gero beste bate ekarriko dut. Sondo? Frikes de la música, jo que sé. Nik ez dakit. Nik neria esango dut, eta neria da maite ez duta, edo, gorrotu dut DNI-ko argazkiak ateratzea. Zergatik? DNI-koa bakarrik? DNI-rako, bai, DNI-ko argazkiak ateratzea, ez da zerbait oso gustoko dudana, baina, berdin zait. Baina DNI-ko argazkirako dago eskakizun bat bete behar dena, eta da aurpegia osotasunean ikusi behar zaizula. Hau da, bekainetik 2 behatz gora ikusi behar dira. Nik arazo bat daukat horrekin, eta da flekilloak endu behar dela DNI-ko argazkiak. Bestela denaiet jartzen dizuet. Astelena, Baina hori bota gara. Eskerrik asko Euskal Herria. Horrek kalte asko egiten du barruan, hori barruan izatea. Agur. Wow. Enegon preste, hola, azteko goiza. Hori, DNI-ko argazki atera berdet gaur eta bihar artean.
eta da zerbait ez dutena egin nahi, dakit aurreko astetik, eta aurreko astean ez nuen pausoa, ez nagolako prest flekilloak entzea. Orduan, hor nabil alik eta gehien atzeratzen, eta azkenean denei egitea berde beraz, ikusiko da, noiz ateratzen duten argazkia, eta ze argazkia ateratzen den. Duela gutxi lagun bat ikusi nion, Instagramera argazki bat igotzen, eta zuzen ere arazo edo horrekin zebilen ez argazki ego zuen, bere oiko flekillo zuzen edo begien gaineko flekillo hori erabat zabalduta eta beste modu batera. Nik ondo ikusten nuen, baina berak bere burua behartuta ikusi zuen hortara. Hor zerbaiten gati dago flekilloa, neria ez da ikutzen. Hori gazte izateagatik da. Behin adin batetik aurrera 10 urte baina egin barru zuten egia eta argazki bat 10 urtean ateratzeagatik ez da zer pasatzen. Eta behin adin batetik aurrera guk Julen behintzat flekilloaren arazori ere ez du izaten. Kopetetik gora bibiatz izatearen arazorik ez. Ia paindegira joatearekin nahikoa morala gora mantentzea hori da, oraindik ere ia mozera joan behar izatea, hori da ederra. Gure adinean. Animo. Nik zalantza badako, goizeko 10 eta 3 kafe hartzeko ordu ederra izango da. Bai, gogo aldin badukazu, bai. Bai, gorputzak eskatzen dit, Tira, Julen, zein da zure maite duta? Begira, nire maite duta nola baitere, porrotean ere jarrera eredugarria mantentzen duen jendea. Atzo, naiz irratian ere entzuteko aukera izan zen, buruzburuko pelota txapelketako finala jokatu zuten, Jokin Altunak eta Unai Lasok, gauzak garbi izan da, segulako astindu eman zion, Jokin Altunak Unai Lasori 22 eta 5 uste dut amaitu zela partidua, eta gero Unai Lasok egin zituen adierazpenak eta oso jarrera, ez dakit, eredugarria edo iruditu zitzaidan, horrelakoetan garbi dago ez, 22 eta 5 galtzen duzunean, garbi dago aurkariak oso ondo jokatu dela eta zurerik ez duzula eman, akaso partiduan zehar ere, ze uste dutun ere batean 18 eta 1 ere joan zela galtzen ja, nolabait ere dolu hori egina izango zuen, ez prozesu hori pasate izango zuen, eta horrela mezu nagusi bat utzi zuen, horixe balde batetik bestea gehiago izan zela, beak oso gaizki jokatu zuela, eta horrelakoetan buruari buelta gehi eman gabe gogoa zeukala, aurretik ja pentsauta zeukatela, lagunekin afaltzera joate eta hortara gogoa zeukala. Eta esaten duzu, begira, zehondez, bestere matek esango zuen, etxera joan eta partida ikusiko du berriz ere, eta bueltaka eta Lasok egitea zeukan honena, lagunekin afaldu, parranda ederroa bota, eta gaurtik aurrera etorriko dira. Batzukari, hemen behar bazeizki bintzat bueltak emateko aukerak edo motiboak, baina atzo behintzat berak beste bideo hori aukeratu zuen, uste dut oso zuzena dela, eta porrotean ere, askok irabazten ere ez dakite, eta beste batzuk bai irabazten eta galdutakoan ere porrotean ere jarrera eredugarri erakusten dute, eta hemendik zorionak Jokin Altunari, eta animo, Unai Lasori. Zurearekin lotutan nik maite dut atzo ikusi nuen Jokin Altuna bere arreba hizketan ari zen bitartean malkoak daiola batean eta egia esan haren arreba ere nahiko urduri zegoen, hitz gutxitan erantzun zituen galderak, nahikoa izan ziren hitz gutxi horiek Jokin Altuna bera gainezka ikusteko eta hola malkoak borborrean zebilzkiola ikusteko, beraz maite dut momentutxo hori. Eta maite dut atzo bigarren kafeko lagunekin egindako plana, Bidasoa ibaia jetxi genuen, Kayak Basque Countryko lagunei esker, eurei ere eskerrak, egingo dugu Laizter bideo reel modukoren batola, gure entzulek ere ikusteko nola ibili ziren June Romatet eta Maialen Tellabide lasterketa buruan etengabe, trebetasun itzelezkoan, ez beste batzu bezala. Zigzagak egiten zituzten bitartean, erabat zuzen. Unai Elordi gure adimen artifiziala ditua atzo urpekari lanetan ibili zen gehiago. Baina, ez ondo. Bidasoa ibaiko izokinen garuneko adimen artifizialaren bila. Eta gero izan ginen, beran bazkaltzen, Ikuiu ostatuan, Puiren erretegian, eta egia esan, azken aldian bihurtu zaigolako babesle gutxo, duela aste 2 aste 3 izan ginen, Imanol González Gurutxagaren film laburra grabatzen, gero etorriko da Imanol gurera ere, eta antxe afaldu genuen, eta begia esan ederki afaltzen da, ederki bazkaltzen da, ederki jaten da bertan, eta etxeko giroan ere sentitzen, naiz batutan hanbera inguruan, baditu hainbat lagun musikari bertan, eta atzo ere topatu genituen, eta, begia esan maite dut horrelako sentsazio hori, etxetik, urron ez dakit, baina 45 minutura gaude Tolosatik berara, ara joan, eta han, etxeko giroan hola sentitzea, gauza ederra da, eta hori dan ere maite dut.
eta Michael Kiwanukarenko Little Heartoni geratzen zaion minututxoaz gozatzen utziko zaituztegu eta segituan bagoaz gure lehen gonbidatu orkestera, mentzareten Naiz Irratian bigarren kafean gurekin, Maybe this time I can be strong, but since I know who I am, I'm probably wrong. Maybe this time I can go far, thinking about where I've been ain't helping me start. Eta noski gure txatean ere bota digute zergatik, Gaur nabari da Goiuri ez dagoela koreografia bereziki ondo atera dela, ze gaiztoa den indioker Goiuri ez dagoenean. Koordinaziona, ejekuzioa ere ongi, gogo askorekin eta alaitasunarekin eginda eta improvisazio apurtxo bat ere, ondo oso ongi. Ez da genik enbesterago izan den june, baina, tira. A ber, beti, gu beti. Ala bali madio indiokerrek, gure epaile nagusiak, ala beharko dizan. Tira, abiatuko dugu gaurko saioa eta orkestuko dizuegu gure gaurko gonbidatua. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Urakura bezala, dena bostitzean, bapatean agertzen, zara goizalean. Eta dena nargi dozula. Une honetan, sendabiderik ez duen nervio sistemako gaixotasuna da esklerosi anizkoitza. Ikerketen beharra duen gaixotasuna da, eta horretarako noski diru iturriak behar izaten dira. Horretarako asmoz sortu zen pasaden asteburuan ospatu berri den eta jendez lepo izan den elkar jaialdia. Eta dena nargi dozula, aurkitzen gara, baina bera. Pasaden astelenean gainetik aipatu genuen, baina ostegunean maiatzaren 30ean esklerosian izkoitzaren mundu eguna ospatu zen. Gaixotasunen honen inguruan kontzientziatzeko sortutako eguna. Elkartasun jaialdiak zein mundu egunak izan da ere, askok ez dute gaixotasunaren inguruan ia informaziorik ere. Eta beraz gaur gurean dugu Kaialin Armendariz irastorza, fisioa. Egunon, Kaialin? Egunon denoi. Bueno, aipatu dutez, gutxi dakigu esklerosi anizkoitzaren inguruan ez da? Bai, medikuntza munduan, gizartean ere. Hori egia da. Bezuk esan duzun bezala, gaixotasun neurodegeneratibo bat da, eta ez du sendabiderik momentuz, eta, nervio sistema zentralari eragiten dio. Eta honi, nervio sistema zentralari eragiteak zer ekarriko lioke pertsona horri edo pairatzen duen pertsona horri? Begira, esklerosi anizkoitza gaixotasunak daukana da mielina suntsitzen dela. Nervio sistema zentraleko mielina. Zer da mielina? Barri gauzuk Kaialin, segundu batean saiatuko gara audio kalitatea nolabait konpontzen, kostatzen ari zaigu eta behar bezala entzutea. Segituan entzuleok egingo du berez ere bat Kaialin Armendarizekin.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta naiz irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Bagoaz aurrera eta orain bai saiatuko gara Katxalin Armendariz behar bezala entzuten. Katxalin, egunon berriro? Kaixo, egunon. Bai, orain asko zoe. Bueno, Katxalin, aipatzen ari zinen, gaixotasuna zertan datzan eta nola eragiten dion hau pairatzen duen pertsonari. Bai, esan dudan bezala, nerviosistema zentraleko mielina suntsitzen da, eta mielinak egiten duena da nervio seinalea azkartu. Beraz, suntsitzen denean, nervio seinale hori mantxotu egiten da edo ez da iristen behar duen tokira. Beraz, funtzioak galtzen joaten dira. Eta, hori izan daiteke sentsibilitatean arazoak, mugitzeko arazoak, memoria arazoak, irensteko arazoak. Esklerosian izkaitza ezaguna da 1000 aurpegi dituen gaixotasuna delako. Beraz, bakoitzari modu batean edo bestean eragiten dio. Eta modu batean edo bestean eraginda ere, irakurri dudanagatik, mota ezberdinak aipatzen dira, ezta? Bai, lau mota ezberdin daude, eta, nebauzu azalduko izkizu lauak gutxi gora bera, jendeako gertu dekan. Bai. Begira badago, lehenengoa daukaitzena sindrome kliniko isolatua. Hau da, agerraldi bakarra du, eta ez du sintoma gehiagorik ematen. Gaixotasunak ez du progresatzen eta ez dago brote gehiagorik. Gero, badago bigarren bat, badela remitente rekurrente, daukena izena, mota hau garatzen da broteka, hau da. Gure immunitate sistemak detektatzen du mielina hori ez dela berea eta suntsitu egiten. Vale. Eta gero, brotea estabilizatzen denean, zu egonkor egon zaitezke. Baina, handi gutxira edo denbora batera, beste brote bat ematizu. Eta suntxiketa gehiago dago. Eta gero badaude, bi era progresibo. Zer esan nahi du horrek, mielina suntxiketa hori poliki-poliki aurrera doala. Eta horrek badauka zaintzeko erarik badago horri aurre egiteko modurik, naiz eta sendatzeko aukera ez izan erabat? Bai, botikak, tratamendua jartzen diete, eta gero ere gomendatzen diete ariketa fisikoa egitea. Beraz, fisioterapia. Eta ere, adibidez, lehen esan dizutez, memoria arazoak badituzu edo inesteko arazoak balin badaude, logopeda edo neuropsikologia ere egin daiteke. Hemen elkartean badugu zerbitzu hori. Eta, hau, esan dugu ez, senda ezina da, zaila da edo gutxi ezagutzen da, nola detektatzen da paziente batengan esklerosian izkoitza duela? Begira, hasiera batean pentsatzen da beste zerbait dela. Beraz, beste gaixotasun batzuekin konfunditzen da. Eta gero, beste brote bat edo progresio hori edo beste gaixotasun hori aurrera baldin badoa, susmoak, medikuak susmoak baditu, neurologiara deribatzen dira, eta han frogak egiten hasten dira. Egiten diete erresonantzia bat, eta hori ikusten da, txuria agertu behar den tokian, orban ilun bat. Hori da mielina falta dela. Eta ondegen ere egiten diete funtzio lumbar bat, eta hor ez dakit zer begiratzen duten, baina sustantzialen bat begiratzen dute, eta analitika bat. Eta horrekin diagnostikatzen da. Eta diagnostikatzen den momentuan, suposatzu dut paziente bakoitzak bere reakzioak izango dituela, baina nola eragin dezake
honek pertsona baten bizitzan eta haren ingurukoengan. Gauza da, lehenengo eta behin dolu prozesu bat pasatzen da. Hau da, esaten izutenean esklerosian izkoitza duzu, ez dago sendabiderik, hemen elkartean dauden erabiltzaile gehienek esaten dute beraien bizitza gelditu zela. Diagnostikoa jasotzutzenean. Beti badugu, hori etorkizuneko perspektiba bat, ez? Hemen etxe bat erosiko dut, edo ama izango naiz, edo aita izango naiz, ez dakit zertan lan egingo dut. Claro, esklerosia detektatzen dituzte, eta orain zer. Hori dena lortzeko gai izango naiz. Eta esklerosiak utziko din ere bizitza nik nahi dudan bezala egiten. Batzuei bai, eta beste batzuei, hasieran bai, eta ondoren, okerrera egiten dutelako, noski. Eta dolu prozesua pasatzen da. Eta bere ingurunean zer gertatzen da, lagunak, familia, zaintzaile bihurtzen direla. Gehienetan. Eta esan dugu, gai hori, aipatzen gabiltza ez daukala sendabiderik, ez duela behintzat oraingoz sendabiderik aurkitu inork, lanketarik egiten da honen inguruan ikerketak egunerokotasunean badabiltza hor? Bai, ikerketa badago. Egia da, errekurtso gehiago behar direla ikerketarako, eta, ez bakarrik hemen, baizik eta hemendik kanpo ere. Medikuntza inguruan nik ezin dut asko esan, baina, txertoak, beste farmako berri batzuk ere, posibilitatea izango dukete, hemendik urte batzutara, adibidez, gaixotasuna kontrolatzea, baina hortarako hori, ikerketa oso garrantzitsua da. Eta noski ikerketarako aipatu dugu, ez da diru iturriak izaten dira normalean beharrezkoenak. Bai. Elkarmugi jaialdia horretarako sortu zen, ez da? Gertutik bizitu duzu elkarmugi? Bai. Erabiltzaile baten ideia izan zen. Baimena hau dut bere izenean itzaiteko, azteko. Horren dela idurtze detektatu zioten berari, diagnostiko amatzet, horren dela idurtze uste dut, eta, aurreko urtean elkartera etorri zen eta hasinen berarekin lanean. Eta behin etorri zen sesiora, esan, ideia bat zuela, eta ea zer iruditzen zitzaigun, eta esan zidan, bera musika mailan egiten du lan, eta ea proposatu zigun jaialdi bat egitea esklerosian izkoitzaren inguruan. Eta ideia ona iruditzen zitzaigun, eta, ia urte baten ondoren, egi bihurtu da. Eta azte bolontan jaialdi izan da, ospatu da. Eta, oso pozik, eta oso ongi pasatu dugu. Eta, ez dakigu zer lortu den, ez ezer nik ez dut itzein eraindik erabiltzaile honekin, baina, jende asko eta ongi pasatzen. Jendetza bildu zenuten, esan behar da, sarrerak sold out egin zutela lehen 3 orduetan, izango da ziurrenik ere, kartela bazelako kartel potente bat, talde asko bildu zen dituzten denak esklerosiaren inguruan, ez da? Bai, hori da. Guk erabiltzaile honek egin du lan gehiena, bera enkargatu da jaialdiaren antolakuntza. Eta gero ere voluntario pila egon zenan lanean, eta elkarten izenean eta nire izenean eskerrak eman nahi dizkiet guzti. Gaur egun Euskal Herrian galdetu nahi nizunea, badagoen, zuek lanketa egiten duzuen honen inguruan, kontzientziazioa lantzeko jendeak honen berri izateko nora jo beharko luke? Elkartzera, Antxoingo egoitzara, edo bestela, interneten badago Esklerosis Multiple Espainia duen web horri bat, eta nire informazio asko dago. Eta gero ere, Dr. Googleekin kontuz, Zerbaitezela web horri fidagarrietan. Bai, hori garrantzitsua. Hori da, eta norbaitek ezagutzen badu esklerosia duen beste pertsona bat galdetzeko. Konfiantza badu behintzat,
Kaitari, mile eskerra guztia ona ekartzeagatik, argi pixka bat gehiago jartzeagatik gaixotasun honen gainean eta jarraitu zuen lan garrantzitsu honetan. Eskerrik asko zuei. Kaiaren beste aldean, motorra parkatuta atera zazu beste bat bide bera darra ikuta Bilarra, kabila maiu abiadura hartu otak ez dutu gauzu giratuko zu Horban bat, ardi bat, maite bilezendea erantzun baten bila jauzi mangoa, zunerako likaoaz beti gogoratuko du abestila azken rock'n'rolla izan zentzea Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you. And I'm not getting over it. Darling, is it cool? Ez dakit hau mikrofonoan nabarituko den, June hurbildu mikrofono hori ona, lortzen dugun ASMR pixkat egitea. Zeustuzu dela zarata hori entzuleok? Hau da, zoriontasunaren zarata, hori eta... Hau da, goiuririen bidea ematea, oraintxe. Etorri da, gure lagun bat. Atzo bigarren kafearen lagun bihurtu genuen ofizialki, Iban Gorrixe, gure piraua jeitxiari horretan, jeitxira horretan laguntzera hurbildu zen lagun piraguista, eta gaur, ez dakit, kasualitate gure laborategitik gertu behartzuen ibili ez da izan lanetan, eta ona etorri da, ezeizako bomba dozen ardiarekin. Hori da, etorri da, zerkin etorri da. Ezeizako bomba dozen ardiarekin. Zuek jarraitu hitz egiten tani jaten hasiko naiz, bale? Uste dut, entzuleo, konturatzen bazarete momentu batean abesti bat oso luzu uzten dugula, da bomba jaten ari garela. Galdera bat. San. Zeinek jan dezake hau? Ez dakite? Atzo piraban ibetzera joan gineanok. Vale. I like it when you dance with me. Boom! Vale, eta Julenek lan eintzula? Lanean zegoen. Ez. Eske beste batek ez dauka itzakia. Ezeizako bomba... Bueno, Julenen lan aitzaki hori ere ez digu ofizialki oso ondo argitu, Bueno, baina... Edo zertan eta non ibili zen, baina tira. Baina beste bat etzegon ez lanean, ez. Zagit. Manol González Gurrutxaga, oparituko iat, zea bat... Manol, kartoi ezaten de politia hor bomban gainen etortzen hoi oparituko iat, Beldimek. Bueno, aukera bada, bai. Egunon. Bai, edo betadine pixka bat, labankarek uzten dituzen zauriak egola sendatzeko. Nik uste dut, ez dagoela betadinerik. Kartoia. Manol, egun batean argitu behar diguzu, zer egin diozun zuk June Romatetik, horrela tratatzeko. June nik Manol pia maite. June ere, bai, maitasuna oinarritu behar da norbere maitasunean, ez? Diote. Eskerrak, baina... Oie, zuek pasatzen zazte gehiago? Ni baino? Ja, Manol, beste kartoi bat ere badago, bombak azpian daukaten bandeja txorretan bestik ez hor gaineko azukre hori edo geratuko da. Paperana ezu? Ez, kartoi hartuko dut, bela. Bai, txoinen polketen got. Gainen daunare hartuko dut, nahi bazue. Animo. Tani gordeko izuet. Zaiatu. Labankada jasoko ez ordun. Bat gehiago. Tira, hainbat proposamenekin gatoz, gaur astrenero bezala, telesail eta pelikula proposamen ezberdina dauzkagu zuentzat, eta Imanol González Gurrutxaga Bartzelona inguruan ibili da, zinema adituen artean, ziurrenik, ez da egit inoiz kontatu dizuegu, baina Imanol zinema zuzendaria da, Bartzelonan zinea ikasi zuen, eta Bartzelonera joaten denean gure bigarren kafeko planak alde batera utzita, zer eta
zinemagileekin oan ibiltzen da guaiotismoa, maiet june. Bai, katuekin pizza jaten. Bai, Bartzelonan ibili naiz, ezakit aipatu ezun gauzatatik zena ezun aipatzea lehenengo, baino... Bueno, lehenengo, uste dut Adrirekin egon zinan bertan? Ez. Andreurekin, barkatu. Andreurekin hori da. Eta Andreu lanean jarri duzu ja? Bai. Ze fin labur horren montaje ikusteko gogoz bagabiltza batzuk. Bai. Nik uste deno daukola gogo asko ikusteko, batzuk beste batzu baino gehiago, baino... Ui, la bankadak, Ez dira diribideatu, nik uste hartu duzuela hola, batzuk beste baino gehiago, uste Imanolek bere umetxoa ikusteko gehiago duela beste inor baino. Bai. Bai, hori bai. Eta askotan baita, errodatu ondorengo astetan, daukazu, basatzi duzu fase ezberdinak. Beti grabatzez bukatzez dezunen, irutze zaizu grabatu dezula bizitzako proiektuk zure bizitzako, eta mundu guztin grabatu dan piezaiko bena. Urrengo egunetan jutzezea lasaitzen, ikuste dituzu irudiak, eta etortzen da negarra. Etortzen da negarra, pentsatzen ez dula montatuko, pentsatzen duzu, etzeala maila hortan egon, gauza pila bat, pentsatzen dituzu, eta gero dago, nire lagun Andreuek esategun esaldi hori, asko uste ez dela errepikatzea askotan, ze behantzako baita ondo datorkio, segun zu momentutan aipatzea, dala, rodaje egunetan grabatze zu film labur bat, eta montaian montatze duzu beste film labur bat. Hau da, zu jutezea grabatzea, gidoi bat buru ondoko ezula, bai, ni itzeiten jarrituko ez, beraiek jaten jarraitzeko. Eta hola, nahi guztai zaiten, gauza betaz itzeitea, zutatuket nire txapa guztia. Araitu. Guztua egaitu den. Manol, zu pentsatu, nire kasua meintzat, zure aurrean egon da, nik honetaz ez tokat ideiarik, orduan, esaten duzun guztia eta jakintza berrian niretzat. Ba hori, azken baten, errodatzea zoazen momentun, zoaz gidoi batekin burun, zoaz planifikazio batekin burun, zoaz film laburra izango dan hori pentsatzen, ez? Eta behin grabatze zula, eta behin arazo guztiei aurre indiozula, eta espero etzen itun, eta espero zen itun gauzaiei aurre inda gero, zoaz montaiara, eta montaian topatze zu film labur totalmente berri bat, ze imaginatu zerun ura ez da inoiz izango. Galdera bat egin dezaket, montaia, zuzendaria bera dago montatzailearen ondoan hau horrela izan behar du, edo montatzen duenak hartzen du lizentzia moduko bat bera nahi duen egiteko. Bueno, dena da baita zuzendarien arabera. Adibidez, Errementari pelikula esango nuke zuzenduzun Paul Urquijok eta idatzizun Paul Urquijok, eta Paul Urquijok berak baita montatuzun. Irati pelikula kasu hontan montatuzun beste pertsona batek, guain ez dakitela zehazki zein dan, uste bakitela zein da, baina ez triple botan nahi. Kasu hontan hori, separatzeagatik eta uste dut produktorek edo aipatu ziotela, edo gomendatu ziotela erabaki hori hartzea. Baina askotan, zuzendari batzuk badaude, asko sartzen diela montaia prozesuan, eta beste batzuk ezain beste. Beste batzuk, bizkat, uzten diotela montadoreai bere lan egiten, eta gero beraiek bere iritzia aportatzen dutela behin montatuta daola. Zer da ohikoagoa? Zuzendariak montaian parte hartzea edo ez hartzea? Ohikona da zuzendaria ukitzea montadorean belarrian ondon, esaten ze montatu behar duen, da nola montatu behar duen. Elena Ruiz da montatzailea? Iratin? Posible da. Hemen kreditotan ala topatu dut. Uste nun beste bat zala, horregatik eskerrak ez deten aipatu. Uste dut Elena Ruiz izan da. Hori, orduan, askotan, ohikona da, zuk damakizunen 2 urte proiektu bat lantzen zuzendari bezala, eta iten dezunen eskaleta bat, iten dezunen planifikazio bat, planta batzuk iteituzu, planta batzuk die, goitik ikusita bezala, marrazki batzuk itea, kamera nundik mugituko da, eta fokoak nuni jarriko dituzun, ondo azalduta, zela nik pentsatuko landara ez direla. Eta behin ja storyboard da, eta ja dena zure buruan daukazunen montaia nola izango dan, daude zuzendari batzuk, nahi dutela hola izatea. Emaitza, bukarako emaitza. Baino batzutan, daude plano batzuk ez dutela montatzen, aktoreak ez daudelako maila berdinen, altura honen, o momentu hortan soinuagatik, bapaten helikoptero bat pasada, eta ja helikoptero soinu horrek ez dizu balio, Euria hasten dulako. Hori film labur batean, planoen hautaketa bakoitz, pentsatzen dut, ordu terrediko pelikula batean baino, ez dakit, presio gehiago duez, film labur batean plano gutxiago dira, zehatzagoa hobeto asmatu beharko da. Bai. Azken baten baita ez daukuzulako denbora asko beste aukera batzu bilatzeko. Momentu baten, hau bihurtu da nire... Ze momentu guapa, Julen entrevistatzaile, zu entrevistatu, June eta bio bomba jaten. Bai.
Ez, baina nire super gustora nahi nahi zentzuten. Bai, Esango baita nire, gabe baita nire. Imanolei elkarrezketa ingo izugu, lotxatengo zanta horra. Ez, hori, azken baten, pelikula baten, distantzia, zu dauzkazu pelikula pila bat, osea, egun pila bat grabatzeko hori, eta igual lehenengo egunen ez daizu denbora eman zere grabatzeko, hori aitema dizu eta ezin dezu grabatu, mogitze dezu beste egun batea, eta daukazu askatasun hori gauza horiek. Azalduko diot Juleni, terminologia ziklistan. Hogeita bat etapako itzuli baten, 4 minutu galtzebali maitu lehenengo etapan, geho bauke margena Piriniotan, Alpetan rekuperatzeko. Baina, 3 la kriterium baten, justu babil, 4 minutu galdozki horretzeo rekuperatzeko tartik. Hainek 3 esan barro, baina adibide berdina. Ondo. Vale. Ya está, bukatu dituzu bombak, ja, hasi sekzioarekin hasi gitezke, edo nola... Besterik, oso gustorari nahi zimon legin izketan, baino... Beste maten torreko nezela saia gune bazte. Envidioso. Ez, hemen, segi, entrevistarekin nahi izan ezkero, Bueno. Normala da rodajetan euri egite, Manol. Bida, nik esan barroke... Ez dana normala da, 3 egunetetik 3etan egitea. Ja, eta gaina, 3 egunetan grabatzen ditu ginen, ostirala larun bat eta igandea, eta larun baten, egon ginen batez ere barrukaldea grabatzen, eta eguzkila zaintzigun. Bai. Eta gero, desmontatzerako momentuan euria. Hori da. Baina, bai, nahiko kontra neuki denuen. Nik nahi nun, laino pixkat euki, kortorako esan nun, eske maiatza da, nik uste jau da gerturatzen nahi da, eguzki asko eukiko dugu. Baitze, sekuentzia batzutan laino baldin badukegu. Pixka dramatikoago behar dut, eta... Gero nik ondoren koloreakin eta jokatuko dut, baino, kiston zaparra gota segun igandea gaina. Ez talperrik zonalde hori, Manol, Euskal Herrian eruik egin egiten duen zonaldea, beraz? Bai. Bai, bera eta sare ingururi. Bai. Bera egin da horregatik biltzen dira herri horretan. Alegin ego izate dute, ez? Ez alegi da zartaria. Zartaria beroa, gurean beroa. Bai. Hausten euriare, bai. Eta gero, dauka tinsulate, alegik. Behin beroa sartzen dela, horre bizpairugun pasaitzake Euskal Herri guztia gotzetan, baina alegin oraindik beroa txortatuta. Gauza, horako berezitasun... Eskerra gondartza eta igerilekoa eta badauzka guntze bestela. Iate dugu. Eta Lazkao gertu, baita. Lazkao gertu? Ojo, kuidau. Lazkao gertu diotu. Egun batean kontatuko dugu Imanolek gure herria ze pentsatzen zuen. Akaso kontatuko dugu. Bueno, bere garaien pentsatzen nun, eta guain aipatzen dut, zure bizkaat, zirikatzeatik. Puri antartea, eguraldia ematen. Bai? Proposamen egin Edo majate. Envidioso. Zina zure proposamena, Imanol? Bida, gaur kontan ekarri dizuet The Last of Us 2023ko telesai bat. Dala, pixkat, bazeon bolada oso luze bat, nun zombiri buruzko pelikula asko iten ziren, eta telesai asko iten ziren. Guantxen... Ez denbora gutxi daukagu, Imanol, venga. Julenen momentu enten indit, komedia visual momentu baten azkar bat, eta parrein dago. Orduan, ontzan bolada bat nahiko modan jarri ziela telesai mota horiek, eta nire bizkat aspertu nintzen, baino, esan barra dauket, aspaldien nola ikusten, olako telesaiek eta olako pelikulaik, eta gustatu zaitela asko. Egia da bere garaien, atera zanen, jende askok, kritika ezberdinak egon zian, alde batetik jendeak kritikatzezun aktoreak ez zutela bate antzik, ze aipatu barra dago telesai hau datorrela bideojoku batetatik, oso ezaguna intzan The Last of Us bideojokutik, eta jende asko kritikatzen du, kritikatuzun bere garaien aktorek ez zutela bate antzik bideojokuko pertsonekin. Hori alde batetik, baina gero baita bestalde esan zuten, aipatu zuten askok, gustatu ditzaiela, bideojokoan bertan daude rekreazio batzuk, daude animazio batzuk, historia bat kontatzen dutenak, eta horiek daudela oso ondo erreplikatuta telesaian bertan. Hau da, sekuentziak tal cual daudela grabatuta, eta elkarrizketak daudela tal cual esan da, eta orduan, nik uste dut, bai bat eta bai bestea gauza positiboak diala, azken baten telesai batek, imposiblea da pertsona bat hartzea oso antzadukan pertsona bat, eta bestalde baita zuk sortzaile bezala aldezu, nahi ezu nahin, eta aldezu erabaki pertsona honek aldula pertsonaia hau hobeto eraman antzadaukan beste batek baino. Nolabait kokatuko dugu jendea, The Last of Us izango da azken bizpairu urteetan onden telesaik arrakastatxunetakoa, eta igual gehien eman duen hitz egiteko, ezagutzen ez duenarentzat eszenario post-apokaliptiko horitako batean kokatutako telesaia, nun ontxo baten kasu honetan nolabait munduaren amaiera ekar lezakeena,
ekartzen hasi da, eta hor badabiltza, nolabait protagonista batzuk, iesi, ontsi hori harrapatu duten zombi moduko gizakietatik iesi, eta batez ere hor kritika oso gordina, kontrol politiko, polizial, gizarte kontrol horri, ez? Eta hor, momentu batzutan, uste dut, ikusleak ere topa dezakela pandemiarekin eta COVID garaiekin alako alderaketa moduko bat, beti ere, distantzia, baina bai badago, ez? Ezin ez dakiz espazioetatik atera, eta, uste dut, goza batzuk gogora ekartzen dituela bintzat, ikaragarrezko faktura teknikoa duen telesaia, eta oker espanaiz, 2025-erako denboraldi berri ere badakarrena, ez? Hori esan ezakit. Baina egia da, Maxen ikusi alda, telesai hau, eta da Txernobil telesaian sortzaile berdinena. Txernobil izan zen telesail bat, denboraldi bat bakarrekoa, kontatzezula, Txernobilen gertatu zen, estanda guzti horren, egun horietan gertatu zen historio guztioi. Eta bai, esan niri gustatu zait, eta zerbait esan behar baina aztu zaila. Pedro Pascal eta Bella Ramsey dira protagonistak, lehen aipatu duten aktore horien lanetan dabiltzenak, eta, karo, telesaia dator pospandemian, 2023, baina esango nuke bideojokoa datorrela pandemia horretik. Bai. Orduan, klaro, gauza batzuk badaude ikusi alditugunak pandemia garaikoiek, baina egia da, telesaia bera 2023koa izan arren, ez dula inongo zer ikusirik COVID-ekin, eta... Ez. Gogora ekartzen du, baina egia da telesaia telesaiak oinarri duen bideojokoa lehenagotik ere badatorrela. June hori, ez datzeko moduan gara, ez? 2025an The Last of Us berria datorrela ipatu genuen inoiz? Bai, aurtengo bukaera aldera grabatzen hasiko dira, iraila urria uste. Vancouverren esan zuten hori da? Eta suposatzen da 2025ko erdialderako egin da egongo dela dena. Eta espero dut. Nik ez daukat denbora, ikusi nahi dut ja. Bai, nik ere ikusteko badut engantzatu nintzen erabat telesail hontara, eta naiz eta telesail, nahiko, ez dakit, batetik momentu batzutan violentoa den, beste batzutan angustia ondia sortzen duena, injustizia egoera asko daudenak, eta bar, erabat engantzatzen zaituen telesaila da. Batzutan da, superpolita batean horrerdian daude oasi momentu batzuk oso politak dienak, eta batez ere behaien bikotearen artean dagoen harreman hori da zoragarria. Badagor zera bat, hor momentu batzutan agertu da, alako kapitulo bat, flashback bat egiten duena, eta agertzen dira rantxo batean bizi den bikote bat, bi gizonek osatzen duten bikote hori, uste dut kapitulo terdi hori hauten duela, baina askorentzat uste dut gustokoen den kapitulo da tal horietakoa badela, eta merezi duela ere, nola, subtrama txiki horiei nora heltzen dieten gidoilariek, hemendik testigantza edo kapitulo kontakizun tarte oso bat sortzeko, eta bai, esango nuke hortatik adibidez, spin-off bat egin litekela laupabost ataleko miniserie bat egiteko. Bai, hori eta baita, Belaren pertsonaiak daukan laguntasuna neska beltz batekin agertzen da, bere laguna dana, eta kapitulo hori ere niretzat izan zen, esteo hasi txiki bat horretik. Tira, minututxo bat besterik ez zaigu falta azken ordukoaren bila salto egiteko, beraz aurreratuko dizugu bakoitzak zein helduko digun, edo ze telesai helduko diegun, eta informazio tarte horren ostean jarraituko dugu. Zuk June zer ekarriko duzu hor? Nik ni una más telesaia. Berria da, Ni una más. Berria da. Dingoz. Zuk Julen? Dik horrela telesaiak ikusten hasi nintzenen ikusi nuen lehena, horrela buruan dudan lehena. Espaldikoa da, Homeland. Homeland, wow, kristona. Gero ninez vintage. Homeland da... Baina pasatzen dan, nahi duzu altzari bat saldu eta ez da nahiko azarra vintage konsideratzeko eta ez da nahiko berria izateko eta geratzen zaiz hor pixkat ez vintage, ez moderno, ez hor. Homeland hor dago, Homeland ez da vintage ere, zemat urte ditu Homeland. 2011. Amabi. Amabi ez. Mairu. Amairu azken... Nitun, 11 urte. Lehenengo temporada, zu gaztea balimazea ez da gure errua. Vintage. Tira, bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila esan da bezala, oinatze izpuru lankide antxe dugu eta, oinatze, egunon?
Egunon bai entzule guztiak, egunon bigarren kafeako lagunak. Momentu honetan albiste da jadanik bai biriatuko ordainlekua itxi dutela ipar zein hego Euskal Herritik joantako laborariek, nekazariek, mobilizazioen bidez, erregai eta energia zergarik ez ordaintzea eskatu dute beste eta Europako Batasunetik kanpoko elikagaiek segurtasun baldintza handiagoak izatea nahi dutela esan dute. Traktoreak beraz momentu honetan batean eta bestean blokeatuta eta 24 orduz badirudi gutxienez eusteko asmoa dutela. Dakizuenez gaurko mobilizazio hau ez da sindikatuek deitutakoa, baizik eta Trebiño eta Arabaren alde elkartea, Gipuzkoako Bagea, Nafarroako Semilla Belarra eta 6F elkartea eta Frantziako mugimendu independentea dira deitu dutenak itxialdia, baina ez du arlo sindikatuen tradizionalen babesik jaso. Esaterako, eneko Nafarroako idazkaritzatik esan dutenez, nabardura batzuengatik ez daude zerrenda horretan, adibidez, ez datozelako bat 2030erako agendaren eta eskubidean historikoen ingurua. Mobilizazio propio hautatutako eguna da gaur, izen Europako Parlamenturako hauteskundeak ate joka daude, gaur 8 gara emaitzez hitz egiten. Eta Europako erakundea dira nekazaritza eta abeltzaintza politikak hein handi batean erabakitzen dituztenak. Europako Batasunaren aurrekontuen eren bat dago erabiltzen da gaur egun politika horietarako eta parlamentuak gobernuekin eta Europako batzordearekin negoziatu behar du PAK deritzon hori. Nekazaritza politika bateratua 2027tik aurrera indarrean sartuko dena eta horregatik nahi dute egin zentzu horretan presioa, eta gaur da horietako egun bat, ziur ez dela azkena izango. Bueno, bestalde, atarratzen gaur salatu dute, Zuberako herri honetan pintaketa edo margoketa LGTBI foboak agertu direla, eta hala gaur 7etarako deitu dute elkarretaratzea, eta ez dutela erasorik onartuko ez hemen, ez inon hala zabaldu dute sare sozialen bidez adierazi dute LGTBI plus errealitate gutxiesteko egin dituztela pintaketak argudiorik gabeko pertsonek 5 segunduko indar superficiala sentitu dezaten. Zehazki, PD jarri dituzte pintaketak, horietan, margoketa horietan, salatzaileen esanetan laido LGTBI foboa eta bazapaltzailea da. Hitz hori pederasta hitzaren txikigarria da eta frantsesez Maritxu errateko erabiltzen dutena da hain zuzen ere, eta hori dela, eta gaur, esan bezala, kontra egiteko, mobilizazio ingo dute, atarratzen 7etan bertako mugimendu feministak deituta. Azken aipamen bat, kasu honetan Mexikora begira, dakizuenez 200 urteren ondoren, izango duelako Mexikok emakume bat presidentzia kasuan, eta naiz eta guztia oraindik ere zenbatzeko falta den, inkestek ateratako eta lehen emaitzek ateratakoak ez du inorarako zalantzarik uzten, bigarrena puntu askotara duelako atzetik, eta kasu honetan izango delako presidentea guztiaren gainetik gaurkoan iragarri duten moduan, inkesta batzordeak esan baitu, jadanik Claudia Sheinbaum izango dela Mexikoko presidentea. Hori jakin berritan, atera da agerraldi egin du Claudia Sheinbaumek, eta hala mintzatu da. En la primera mujer presidenta de México. Lo he dicho en otras ocasiones, no llego sola. Llegamos todas. Aitortza egin dien nolabait berarekin alboan izan dituen guztiei, esan bezala, botuen 48% eta 60 artean lortu dituela, eta bigarren 26aren bueltan geratu dela, garaipen argian ez eta guztia kontaturik ez dagoen, zenbaturik ez dagoen. Hauxe beraz, bigarren kafeako lagunok kontatzeko genuen momentuz. Eskarek asko oinatz aizpuru aurrera egingo du eta eguerdiko 12etan informazio gehiago, baina nik hor nire maite dutean ere aipatzekotan izan dut Claudia Sheinbaumen garaipen hori Mexikon dagizuen ez lagun ugari ditut. Hauteskundeak ere jarraitu ditugu hemen, Inigo Bilbao lankidearekin aitortu genuen edo aurreratu genuen, gertatzen zela nolabait Mexikok bere lehen emakumezko presidente izango zuela, Xotil Galvez beste hautagaia ere emakume bat delako, eta beraz hautagai nagusien artean beraie biak zeudelako, hortik aurrerako aldea asko zelako, baina tira, ezkerrak irabazi du, ezker oso kritikatua ere bai, ziurrenik ezker perfektua ere ez dena, ezker perfekturik baldima dago, baina Mexikok garapenari, feminismoari eta bestelako politika batzu heltzen jarraituko di horren urtetan, eta Andrés Manuel López Obrador bezalako tipo baten atzetik, dator beste irudi freskoago, ez dakite,
gazteago eta ilusionanteago bat, eta badakit Mexikon askok behintzat gogo handi sartu dutela jarraipen politiko honen atzean dagoen aldaketa politikoa bera, nolabait oso perfil ezberdinak direlako. Eta Mexikorekin lotuta botako dizuen nik nire pelikula proposamena. Zuen baimenarekin? Bienvenidos, señores y señoras. Hoy habrá un show para el tío Joan den astean aurreratzen hasi eta denborari gabe geratu nintzen, Donostiako zinemaldian izan zen aurten Horizontes Latinos sailean, egonda, nazioarteko pelikula honenaren Oscar sarietarako hautagaitza horretan, Mexikoko, zinearen, esango nuke, arribitxi horietakoa, Lila Avilesen pelikula, La Camarista bezalako pelikula, ederren zuzendariaren bigarren lana, eta horrekoan ere aipatzen hasi ginen 7 urteko ume bat da Sol, bere aitonaren etxean dago, bere aitarentzako olako, ezusteko festa bat antolatzen, eta eguna aurrera doan enean giroa arrarotzen hasten da, pixkanaka bada zerbait kaotikoa gertatzen, eta pixkat familia nolabait zutik mantentzen duten oinarriak edo zutabeak hausten doaz. Askoz gehiago ezin kontatu pelikularen inguruan, aldaketa bat sortuko da festa horretan, eta aldaketa hori dramatiko bezain garrantzitu izango da bere bizitzan. Filminen daukazue ikusgai pelikula hau, benetan, pelikula dramatikoa, esan da bezala, ez da arinkeriatik ikusi daiteken pelikula bat, baina era berean oso pelikula ederra, detaile txikietan oso indartsua, ikaragarrizko repartoa duena, ziurrenik, gure publikoarentzat eta guretzat ezagunegiak ez diren aktoreekin, baina Mexikoko pixkat imaginario cinematografiko hortako izen handi askorekin, eta batez ere pixkat Lila Avilesen zuzendari paper hori baieztatzen duen pelikula, orduterdiko pelikula, benetan ikusi beharrekoa, Totem filminen daukazue ikusgai, eta hau da nire gaurko proposamena, gure entzulentzat eta zuentzat. Zina zure, Aiune? Nire proposamena da, orain aurten ateratako Ni una más telesaia, 8 ataleko telesaia da, eta Alma izeneko pertsonaia bat, berekin hasten dugu lehenengo kapituloa, 17 urteko nerabe bat da, eta batxillergoko edo institutuko fatxadan oihaltzuri bat zabaltzen du, eta bertan jartzen du kontuz hor barruan bortxatzaile bat ezkutatzen da. Eta, kontua da, pixkanaka jakingo da, edo norden bortxatzaile hori, ea benetan bortxatzailea den, norden biktima egia den, salatzen duena edo gezurra den, pixkat hortik doa, baina bada nerabe ezberdinen gatazkak kontatzen dituen telesail bat, badago bertan, bortxaketen kontuak daude, badaude marihuanaren produkzioa eta honen sarearen inguruan ere bada hainbat gai, suizidioa ere lantzen da, eta ezagite, bada dena nerabeetatik egindako edo nerabeen ikuspuntutik landutako telesail bat, baina, esan dute hainbat elkarrezketetan, protagonistaren aktorea Nicole Wallace da, eta elkarrezketa batean entzunion esanez, bere beldurrerik handiena izango litzatekela norbaitek neska batek batez ere telesaila ikusi eta ez bere burua minimoki ere representatuta ikustea, edo eraso horiek ez bere inguruan aurkitzea. Ze bada, detaile txikienak ere esaten dizu agian hori bizitu dut, hori ikusi dut nire inguruan. Eta, hori, esan bezala Nicole Wallace da protagonista, baina harekin batera daude Clara Galle, bere lagunik onenaren pertsonaian, Aixa Villaverde eta Teresa Demera dia batez ere lau neskengan proiektatzen dien arazo nagusiak edo. Eta Netflixen dago ikusgai, azkar ikusten den telesail bada, nik esan behar dut azkeneko kapituloa ez duela ikusi, ez zaitelako egiten errexea ez dare dena jarraian ikustea, badaude momentu oso gogorrak, eta hori, suizidioaren gaia lantzen duen pertsonaiaren aktoreak esaten zuen oso gogorra dela, oso gogorra egin zaiola pertsonaia hori antzestea, asko gustatzen zaiola, ze bada pertsonaia bat bromak eta asko egiten dituena, baina gero atzean badauka izugarrizko iluntasuna,
eta ematen duenez, hainbat kuaderno edo prestatu zituen pertsonaia prestatzeko, eta telesaia grabatzen bukatu zuten momentuan, marrazki bat bakarrik gorde du pertsonaiaren inguruan edo zerbait kontatzen duena, beste guztia erre egin omen zuen. Orduan, nire gomendioa gogorra da, baina benetan ikusteko telesaia da. Hementxe ni una más proposamena, esan duzu uste dut Netflixen dagoela ikusgai, beraz hause Juneren proposamena, eta geratzen zaiguna Julenena, eta hau, pixet iraganera eramango gaituen proposamena da, baina era berean, denboraldi mordoa, eta nik uste oso telesail gomendagarria dela, ziur entzulen artean asko ez dutela ikusi, eta horrek ere ematen digu beta, gomendatzeko, hain puri-purien ez dauden lanak ere. Orain txaritu naiz begira, eta 8 denboralditan 86 atal ditu Homeland telesailak. Nik esan dizuet, gugartzen naiz, orduan interneten webgune arraroetan sartuta ikusten ziren pelikulak, Imanol eta June zuek horrendik ere internet zertzen etzekizuen, garai hartan. Eta antxe biltzen ginen kapituloak, orduan gainera astean kapitulo bat akaso jartzen zuten, eta gure ere ondo ikusializateko lotura bilatzen ere akaso kapituloa baina denbora gehiago pasatzen genuen, baina horrela pasatzen genuen denbora, eta gogoran dut, lagun batek esan zidan, hasi naiz ikusten Homeland izeneko telesail bat, eta, hasiko naiz ni ere, eta hasieran asko engantzatu nintzen, aipatuko dugu, nolabait esateko, lehen da denboraldiak aurrera egin ala, telesailaren ardatza ere neurri batean aldatzen doa, ze hasiera batean bada, nolabait ere Carrie Mathison ziako agente bada, eta Nicholas Brody, Amerikako Estatu Batuetako armadako soldadu bat, baina badute susmo bat edo, islamera bihurtu dela, eta nolabait esateko armadan bertan zerbait egin dezakela, eta pertsona arriskutsu izan litekela, lehen da biziko bi denboraldiak horren inguruan doaz, gero Brody desagertu egiten da, telesailetik, eta Carrie Mathison izaten da, geratzen da ardatz bezala, eta urrengo denboraldietan, alde batetik Pakistanen grabatzen dute, gero Europara ere egiten du bidaia pelikulak, pelikulan ibarkatu telesailak, eta hortxe ez dakit azkeneko denboraldia ze urtetan emititu zen, hori ez dute begiratu, baina Carrie Mathison bere pertsonaia berak ere baditu bere berezitasunak, nola baitere oso pertsonaia bipolarra da, bere lanagatik gainantzeko guztiari uko egiten di, horrek sortzen dizkio gora bera ugari, eta horixe, asko ikusita izango dute, beste askok ez du askoz gehiagorik kontatuko, baina horixe, azken aldian ez dute zer askorik ikusi, eta pentsatu nuen, Homeland aipatuko dut, une honetan uste dut gaur egun enuke lanik 8 denboraldi eta 86 kapituloko telesail bat ikusiko, baina orduan kontsumitzeko modu ere ezberdina zen eta ikusi genuen. Egia esan nik ere gogoan du, nola lagun batek deskargatu eta guztiak pasazizkidan, oparitxo bat egin zidan, alako pendrive batean, eta bidaia batean, euskaran munduan dokumentala grabatzenen bilela ikusten ibili nintzela, eta, telesail oso potentea, aipatu duzu, protagonistaren izena joan zait. Carrie Mathisonen trastorno bipolarra, gainera, uste dut, labait, seriotasunez tratatzen duela gaia telesaiak, berak tratamendu psikiatrikoa dauka, ez dakit trastorno bipolarra, alako ziklotimia printzipioak eta bestelako arazak ere baditu, tratamendu horren baitan ere trama asko doa, eta uste dut, nolabait ere ikustarazi duela, ez, osasun mental larri xamarraren gaia gure gizartean, eta esan telesail oso potente iruditzen zait, eta hortaz gain, gehituko nuke, ikaragarrizko, eta opiskate gaitik urrunduta, aukerak eta musikal ederra duena, ze jazz musika aukera oso berezia egiten du telesaiak, eta jazz musika eta tensio momentuen artean oso ezkontza ederra sortzen du, beraz, nik ere gehi bat, Homelanden proposamen honekin. Bi pertsonaia horiek, kaso Carrie Mathison eta Nicholas Brody dira, baina gero badago hirugarren pertsonaia bat, telesail guztian hor dagoena, lehen lerrotik gertu, baina Saul Berensonen pertsonaia, Mandy Patinkin aktorearen pertsonaia, niri ikaragarri gustatu bitzaidan, pertsonaia hori, eta jende asko agertzen da, pertsonaia asko dira, leku asko, beraz, ez da arratsalde batean ikusteko 80 telesail, kapitulok ez dute arratsalde baterako ematen. Ia ordu betekoak izango dira. 50 minutukoak edo. Inguru horretakoak. Ia urte beterako baduzu horrekin. Baina gaur egun inork ez du modu horretara kontsumitzen. Ez. Daiko lan. Ni hor nadile, doktoren alaska ikusten laugarren denboraldira heltzen eta gozo.
bukatzen zaian egunean umezurtutziko nau, baina. Homeland ikusi berriz. Bai, oso bestelakoak dira. Bai. Doktoren Alaskak horrek bai transmititzen duela pakea. Beti dago... Homelandek ez, Homelandek ez du pakerik transmititzen, ez delakoa da oso. Tira, hoxeik gaurko gure proposamenak, Imanol González Gurrutxaga agurtuko dugu, mikro itxita dukaz, Imanol. Claro, momentu baten itzein dut, baina... Ez ondo. Nahikoa itzein dut, gaurko ez. Horretarako eskatu duzu mikro erikitzeko, hori izateko? Bai, dramatiko izateko bizkat. Eta aipatu barauket ez gala ingazteko, Pentsatze duzu oso gazte galagu, baina ja adin bat baukeguk. Esan zuk ere jetxibar izan dituzula hola modu piratan telesaiaketa. Hoi baino gehiago, aipatu nahi nun, nik ikusi nula interneta iristen, eta ni... Nik ekarri nuen interneta Euskal Herrira. Bai, nola karri zenuen, kontatu. Ez, baina ni umean itzenen ikusi nun mobilak iritsi ziela, eta interneta, eta hasian interneta ordainekoa zan. Ez, ordainekoa ez, nola esatea. Orain ere bai, Ez, baina, bueno, ja. Erabileran arabera ordaintzen zenuela esan edo? Ez, baina, lehen sartzen zinen interneten eta ordaindu itezizuten, kobratu itezituzen. Bai, erabiltzen zenun momentu bakoitzagatik. Eta etxeko telefono hori gabe geratzen zinen, internetena konektatzen zinen. Eta entzuten zan hor... Rolako zarata bat. Hainbisten ez akoratzen ja, baina bai. Beraz, Imanolek ikusi zen iristen 2008ko krisialdi ekonomikoa eta interneta. Interneta ere, bai. Biak, ene bat errepidetik irteraz dut, Lazkaora nola iritsi ziren. Sartu ziren, behasa ingo tunel azpiti pasa, eta antxak, senpereko rotondatik Lazkaora iritsi ziren. Zuzen. Osak ez horregatik. Gaizta gara gero, Eskerrik asko, Imanol. Ez horregatik, alda. Dona Pellaniz Nieto, kokatu beharko duzu? Hortxe daukagu dona pentsatuz, nire txanda iritsikote da? Pues, eske etxeko sofan bezala neon. Ikusi zaitut. Gustora. Interneta iristen ikusi zenuen dona? Enejo, nigo goratzen dut, interneta entxufatu eta nire amaten ere, eta bere aizpak, hitz egiten zuten behatziak inguru gauekoak, eta orduan bete esan zean, dona desentxufatu izure izabalekin hitz egin bardu gala, ez? Ragatu ditzapen hori, bai. Eta gaina baneatu zintzaketen, alegia, zu interneten konektauta zuten, eta gurasoek telefonoz deitzeko saiak ere egiten bat zuten, mozten zizuen, o alrebez, zuk beraiei. Nola izaten zen? Alrebez, nik uste eta alrebez zela. Niri ez galden. Ez galdetu, bale. June, ezakiz hori? Ezakit. Putzagoa hartzen, Julen. Ni menor baino gazteagoa naiz. Baina... Iristen ikusi nik jaban eukan. Internetera konektatuta baldin bat zeuden ezintzen nuen telefono erabili. Hori da. Eta telefonoz ari baziren, altzen dituen zure gurasoen deiak moztuzuk interneta konektatzeko? Nik uste baietz. Todo hacker. Beraz, boterea guk genuen. Bai, beti. Nera behek dute boterea beti. In Spain we say, ¿qué coño hago? In Spain we say, joder, que largo. Bai, Imanol González Gurrutxaga nahi baduzu gurekin bakardadari buruz izketan geratu, gonbidauta zaude. Baina bestelako egin beharrak balin badituzu ere, gonbidauta zaude joatera. Zuk nahi duzu nahi. Gauzazko egiteko guen. Bai, eskerrik asko Imanol, eta datorren asteleneara arte. Hori da. Uste datorren astelenean etzarela hemen egongo. Igual ez. Bai, uste den baita. Susmoa daukat etzarela hemen egongo. Ui. Eta zu? Ni... ez? Bueno, claro. Bueno, berdin du, jarraita horrela. Ni hemen izango nahiz, June, baina Imanol ez. Eno sorpresa da. Nerea zehatza da. Imanol, agor. Agor. You're not coming with me. I just wanna say hello. Hola. I was just taking a walk. In this business we belong to. Bai, mikroa erikita zegoen Imanolek, nahi gaitzen esan du mitartea, baina ez zer gertatzen. Dana natural, dana sano, dana ondo. Hemen parra errak ari dira botatzen Imanolen kontura, baina ez da izango lehena, hemen bigarren kafean mikroa erikita utzi eta zorait esan duena. Eta egia esan, eskerrak astak eririk ez duen esan. Bai, oso arrisko handia zegoen. Esan duena mikroa erikita, oza, benetan ere nahita esan zezaken. Nahiko itzein dut, eta banoa, ez? Bai. Benen beste parra, Imanol, jende honek, ez da? Dona Pellaniz Nieto! Zer modu zaude? Nahiko nekatuta gaur. Astelena? Bai, oso astelena. Ibili zara zuera azte buruan. Bai, ibili naiz eta nahiko mugituan nago gaina. Bai. Eta aste luzea dakat. Beraz, akaso gaur aulki zaldatu zaitugu eta ez da egun hortarako. Bai, igual bai. Bai, bestela... Batzutan ez, oso ondo dago. Mugituta gaudenean ere mugitzea, ondo dator. Dena mugitzen da eta listo. Eta horrekin goaz bizitan.
Tira, bakardadearen inguruan hitz egin behar dugu Dona Pelleniz Nietorekin, gure emozioterapeutarekin, eta bakardadearen gaian murgiltzeko, hausnarketarako esaldi batzuk ekarri ditut Donak, eta horietatik abiatuko gara akaso, ez da, Dona? Bai, ze ari nintzen, egia da, orain dela egun desente, nahi nuela ekarri gai hau onera, baina beti beste gai batzuk sartzen ziren hortikan, eta bada gai bat, zeina, eman didan asko, sakontzeko, hausnartzeko, orduan, hau prestatzen nengolarik, etortzen zitzaizkidan galdera batzuk edo esaldi batzuk, eta hortxe partekatu dizkizuet, eta esaldi horiek oso sinpleak dira, ez? Baina bakarrik sentitzen zara, ez? Hori da nire lehenengo galdera beti, ala bakarrik zaude. Berdina da? Ez da berdina? Biak sentitzen dituzunean zer da? Bakarrik egonda, ez zara bakarrik sentitzen? Nola da posible hori? Eta hori bakardadea da? Edo zer da hori? Nola deitzen zaio horri? Zu jende zinguratuta zaude, beraz nola sentitu zaitezke bakarrik? Ez da gitzen momentutan nahi duzun, esaldia hausnarketari heltzea Dona. Nimen itxiri nago, pentsatzen nuelako jarraitu bartzen nuela. Ja, hor botaen. Ados. Horiek dire pixkate, gehiago ere badaude, baina, horiekin agian, zen eretzako gaia hortikan jorratu dut. Bai, bakarrik sentitzea edo bakarrik egotea, askotan hor dagolako gakoa, ez? Niri gertatzen zai bai pertsonalki eta bai kontsultan nagoenean, ez? Askotan bakarrik nago. Eta hori sakontzen goazen neinean ikusten dugu zer dagoen horren atzen. Askotan ez da bakardade fisiko bat edo soziala, baizik eta sentsazioa da, eta sentsazio horrek badu zer ikusia gure sinismenekin edo bizitako esperientzia ezberdinekin. Orduan hor, niretzako bakardadearen gaia nahiko gai sakona da, eta ikertzen egon naizen hortan ere ikusiet badaudela termino ezberdinak, badaudela bakardade mota ezberdinak, segun nondik begiratzen dugun. Beraz, simpleki hori guztia pixkat hortaz hitz egitean nator. Nik sarreran ari ginen internetaren inguruan eta bakardadea uztartzen etorri zait burura behin ekaitze goikoetxea idazle eta irakasle eta etxean dago lagunak esan zuen esaldi bat nerabeen eta aurren teknologia erabilera ari zen esaten zuen gaur egun gaurrak inoiz baino konektatuago daudela eta eraberean inoiz baino isolatuago bizi direla, ez? Eta uste dut bakardaderekin ere olako analogiaren bat egin litekela honik mintzat hori sentitu izan dudala, ez? Egon zaitezke oso inguratuta eta oso bakarrik sentitu, eta egon zaitezke bakarrik eta bakardade sentsazio hori ez hainbeste izan, ez? Eta uste dut badaudela bi gauza ezberdin, elkar nola lotzen diren ez dakit, baina bai, nik sentitu izan dut bakardadea bakarrik egon gabe, eta sentitu dut bakardadea bakarrik egonda. Hori da. Bai, azkenean, pixkat, ikertzen egon naizen hortan ikusi dut bakardadeak baduela esan nahi nahiko duala, ez? Alde batetik dakagulako aukeratutako bakardade hori, ez? Nun bilatzen dugun bilketa edo intimitate une bat gure buruarekin, ez? Bakarrik egote hori, gazteleraz, ingelesez frantsesez solitudea, horrela solitud gazteleraz, deitzen dena, solitudea izan da aurkitu dudan itzulpena. Eta bestetik dago isolamendu hori, ez? Bakarrik egotea, ez? Bai fisikoki, bakardade sozial hori, ez? Eta hor, sortzen dira beste konfigurazio ezberdinak, ez? Egon zaitezke bakarrik fisikoki eta ez bakarrik sentitu, egon zaitezke bakarrik fisikoki eta bakarrik sentitu, eta hor sortzen diren konfigurazio ezberdin. Eta gero, bakardadearen kolor ezberdinak ere, ez da egin nola deitu honi, baina zu egon zaitezke oso inguratuta, baina akaso sentimentalki bakardade hori sentitu, ez da egit, harreman baten austura horretan sortzen dut doluan, normalen izaten da joera, ez? Lagunek inguratzeko pertsona bat, baina pertsona hori ikaragari bakarrik sentitzen da, beste utxune batzuk sortu zaizkiolako ere, ez da egit, hau ekuazioan sartu daiteken edo beste gai bat baden, baina hor badago bakardade sentsazio bat ere, ez?
Bai, ze, karo, sentsazioetaz eta sentimenduetaz hitz egiten dagunean, juten gara abstraktora, subjetibora, eta hor, bueno, beti egiten da pixkat zailtxoago definitzea, ez? Bakarri dagoen pertsona bat, ez? Isolatuta mendian, errexagoa da esaten, fizikoki edo sozialki bakarrik dago. Ze ikusi ezakegu, ingurunean, ez dakala inor, ez dela inorrekin harremantzen, ez fizikoki behintzat, beraz, hor errexagoa da, edo errexago egin dakiguke nolabait hori kokatzea. Baina bai emozionala dena, edo bai bizkate pentsamenduetan, edo sentimenduetan dagona, zailagoa da. Eta hor nolabait pertzepzioaz hitz egiten dugu, ez? Eta ditugun sinismenak, eta ditugun proiekzioak, eta helburuak, eta ez? Ze espero dut nik harremanetaz, ze espero dut gizarteaz, ze espero dut nitaz, ze espero dute besteek nitaz, eta hor, sortzen diren kontraste hoietan, bakarda agertu daiteke, eta, nik bai ikusten dut pixkat, honetara iritsita hitz egin dezakegula kanpoko bakardadeaz eta barruko bakardadeaz, ez? Nolabait, barruan sentitzen dudan bakardadea, hor pertzepzioak sartzen direla, eta kanpoan sentitu dezakedan bakardade hori. Eta bai ikusten dut, edo hontaz hausnartzen, eta ikertzen, bakarrik egoten badakigu, ez? Hori, galdera hori etortzen zitzaidan, ez? Zer gertatzen da bakardadearekin, ez? Zergatik ezakigu bakarrik egoten, zergatik kosten ezaigu orokorrean bakarrik egoten, zergatik dako bakardadeari beldur hau, retxaza hau, eta orokortzen dut, ez? Ez da beti horrela. Eta hontaz, ikertzen pixka bat, juten gara, aurrekotan bezala, askotan juten gara bezala, gure arbasoetara. Ez? Zer gertatzen zen leheno, zure tributik edo klanetatik bakarrik gelditzen baldin mazinean? Hiltzen zinela. Biziraupena tribuari edo kolektiboari lotuta zegoela. Hori, biziraupena bakarrik egonda asko zailagoa zen. Arriskua, ez animaliak zu zauritzeko, eriotzarako, zaintzeko, eta bar. Beraz, elkarrekin egoteaz badakigu izaki soziala garela, eta hortan besteen behar, ez, badakagu, interdependentzia dakagu, ez, behar absolutua, baino bai behar bat badakagu besteekin. Beraz, badago nolabait gure genetikan edo epigenetikan badago hori. Esatea, kontuz, ezin zara bakarrik egon. Kontuz, zure biziraupenerako ezin zarela bakarrik egon. Orduan, bakardadearekiko ere retxazo hori ateatzen zaigu honengatik ere. Biologikoki hor ez gaudelako prestatuta bakarrik egoteko. Baina, kuriosoa da, nola, badaude jakitun asko, aspalditik esate dutena, gure buruakiriekin egotea dela izugarrizko gaitasuna, eta asko laguntzen digula, bakardade hortan egotea gure buruarekin aurkitzea, eta hori egiten duen pertsona, jakintxoa bihurtzen dela, bere bizitzan, ez? Eta egia da, bakarrik egotearen gaitasuna izugarria dela, ez? Ez izatea, edo beldur horrek ez jateagu bakarrik gaudenean. Beraz, badagor lanketa bat, ez? Azkenean ikasi egin behar dugu bakarrik egoten. Pertsona batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, segun eta ze bizi izan dugun, ze esperientziak izan ditugun, eta ze nolako lotura dakagu bakardadearekin. Ez, baldin baditugu esperientzia oso mingarriak bakardadearekin, agian gehiago kostatuko zaigu, baldin baditugu esperientzia plazenteroagoak minarekin, errexagoa egingo zaigu. Eta honetan, ikusi dut ere bakardade mota ezberdina daudela, eta segunetan nondikan begiratzen dagoen bakardadea enkajatu dezakegu edo klasifikatu dezakegula, hainbat mota ezberdinetan, ez? Asko liatu gabe hitz egingo duela bakardade emozionalaz, dela azkenean adibidez inguruan lagunak edo senideak izan arren, bakarrik sentitzea, ez? Harreman intimoa edo laguntza emozionala falta delako askotan horregatik da, ez? Binkulo hori, binkulo sakonak edo konfiantzazko binkulo horiek ez daudelako, ez? Badago ere bai gizarte bakardadea, ez? Lankiderik edo gertuko lagunik erregularra ez izatea.
ez? Horri deitzen aldi gu deitu, aldi baterako bakardadea edo nolabait bakardade kroniko hori, ez? Beti adiniko pertsona bat, edo bikoteke idea galdu duena, adibidez, edo gertuko zeniderik ez duena, bakardade kronikoan bihurtu daiteke bakardade hori, ez? Eda aldi baterako bakardadea, hiri berri batera juten baldin bazea, lagunik ez dezakazuna, eta oraindikan lagunak edo binkuloak egiten ari zarenean, izango litzake pixka aldi baterako bakardade hori. Gero, ezberdintasuna daude ere autoezarretako bakardadean ez nik erabakitzen dut bakarrik egotea, edo batzutan bizitzak ezartzen digun bakardadea, adibidez, 40 aldia izan zenean, ez? Jende asko bakarrik gelditu behar izan zela, bere etxean, denbora luzez, edo ospitaletan, eta ez? Ez dugu erabakitzen, eta ezarritakoa da. Eta gero ere aipatzeko bakardade objektiboa edo subjektiboa. Ez askotan, eske bakarrik nago, ez dakat inor, eta gero kontsultan gertatzen dena ez goaz pixkat hitz egiten eta ikertzen, eta jendea badago, ez? Osea, jendea egon badago, eta deitzen dizute, eta gelditzeko esate dizute ze gertatzen ari da nor. Orduan, pixkat, hemen arriskutsuena edo izan daiteke ez aukeratutako bakardade kroniko hori. Ez? Parte horiek elkartzen direnean, gure osasun emozional, mental eta fisikoan eragina duela, eta kuriosoa da, nola eragiten duen bakardadeak. Ikerketa ezberdinak egin dira, eta esaten da, obesitateak izan ditzaken sintoma edo eragina, eta egunero tabako pakete bat erretzearen mingarri, min oso antzekoa izan dezakela bakardadeak, beraz, bada ere fisikoki eragina handia dakan zerbait. Ez degunean aukeratzen, kronikoa bihurtzen denean, batez ere aukeratu da denean, eta baldin badakigu bakardade horrekin bizitzen, evidentemente, gustora egongo gera horrekin, ez? Orduan, zer egin dezakegu honekin, zer egin dezakegu bakardadearekin, lehenengoa da kasua edo pertsonaren egoera ezagutzea, ez? Azkenean, esan dugun bezala, bizitako esperientziek eragina handia izango dutelako bakardadea edo bakarrik egote hori bizitzeko eran. Ez da berdina, pertsona bat, adibidez, aur bakarra garenean ez, lehenengo semea edo alaba jaiotzen da, eta gaude denbora guztian berari begira, eta pertsona hori imaginatu, izan duela bere esperientzia guztiak, beti norbait begira, beti inguratuta, beti etortzen zenean etxera gurasoak zauden superprest berari laguntzeko, zebar dezu, maitia, orduan, igual iristen da momentu batean, bere bizitzan, juten dela ikastea unibertsitateako karrera bat ezakin nora, eta aurkitzen da bakarra izugarrian, ez da, hori agian bizitzeko esperientziak, aurretik izandako esperientziak ez baditu izan, ez badu jakin nola kudeatu bere bakardadea, agian hor, antxitatea handia bizi izan dezake, eta hor, laguntza izango zen pixkat, balantzea hori, ez, alde batetik emozionalki nola sustengatu bakardade hori, eta beste aldetik, badago lanketa kognitibo bat, pixkat berarekin lantzeko zer da bakarrik egotea, zer da bakardadea, eta zer suposatzen du hori bere bizitzan, ez? Eta, esperientzia mingarriak izan dituna bakardadearekin, antxitatea handia bizi izan duna, ere beste lanketa mota bat behar du, ez? Beraz, askotan, ezakit entzun dituzuen nolakoak, baina jotzen dugu, bakarrik sentitzen zea, gelditu lagunekin, eta listo, ez di joa berti hortik. Behar dugu, batzutan sakondu gehiago, sakondu alde batera edo bestera. Bakardade horretan ere dona pixkate kulturalak diren edo kulturak sortzen dizkigun bakardadeak alegia. Aste arte batean etxean bakarrik egote horrekin gizarteko jende asko nahiko eroso sentitzen da, baina asteburua heltzen balin bada eta sozializatzeko planik ez egite horretan bakardadeak zanpatu gaitzak, ez? Edo igandeak oso gustora bakarrik pasatzen dituen jendea eta alderantziz. Eta badago zerbait ez pixkate, ez dakite, aurre definitoa dagoena eta gure sozializazioarekin eren hasten duguna, ez? Bakardadari dagokionez, ez? Noski, bizigaren gizarteak beti eragina izango du gauzak bizitzeko eran. Nola bizitzen dugu alde betetik edo bestetik bakarrik egotea ere eragina daka kulturak.
argi dago, hemen adibidez Euskal Herrian kuadrillaren kontzeptua batzutan kuadrilla ez izatea bakarrik sentitzera eraman zaitzake, nola baitez, edo ez, segun eta zu nola bizitzen dezun hori, agian da zuk barrutik egiten dezun ariketa kritiko eta revoluzionarioa esaten ez, zakar kuadrilla eta edo bakarrik egon nahi dut, ez? Baina bai, kulturak eta gizarteak beti daka eragina gauzak bizitzeko eran, ze horrek sinismenetan daka eraginare bai, eta berez ere bakardadean noski, ez? Orduan, bai egin ditzazkegula gauza ezberdinak, estrategia emozionalak landu, ez? Sentimenduak beti onartzea eta ezagutzea lagunduko digu, ez? Eta horretan askotan behar dugu ere apoio hori, ez? Edo sare hori zeinak laguntzen digun, sentitzen dugun hori rekonozitzea eta ez esatea, zu lagun asko dituzu, nola gongo zea bakarrik? Pues batzutan hori izan daiteke ur baso hotz bat botatzea bezala, ez? Eta hori ez baldin badakagu, guk gure buruarekin egin dezakegu, edo beti laguntza eskatuz, ez? Emozio horiek adieraztea, eta gero, gizarte estrategia ezberdinak, baino beti ere fijatu behar gea pertsona horren historian eta beharretan, ez? Ze behar du pertsona horrek, alde batetik, agian, struktura kognitiboan, sortu duen bakardaren struktura, hori moldatzen lagundu behar digulako, eta beste batetik, bakarrik egoten ikasi behar duelako, ez? Eta hori sostengatzea askotan, laguntza eskatzen du, eta prozesu bat eskatzen du ere bai. My life is full of signs, fuck your dollar sign, yeah. Eta hori da pixkat gaur ekartzen izuena bakardaren inguruan. Beraz, Dona, bakardade mota asko daude, bakardadea modu askotara bizi daiteke, baina bakardade hori lantzea ere, edo bakardade hori onartzea ere, ez da hain erresa, ez? Ez. Batzutan ez, eta resistentzia asko daude, esan dugun bezala, badagolako instinto bat, eta ez zaigula hor... bakarrik egotea arriskutsua da, ez? Eta arriskutsua den hortan, ez? Instintiboki bada ere, gure gorputzak retxazatu egingo du. Orduan, bai kontzienteki lanketa egiten dugun einean, erresagoa egingo zaigu, ez? Esatea, bakarrik sentitzen naiz, zer da hau, ez? Eta niretzako oso garrantzitsua da, kontestualizatzea zer da bakardadea pertsona bakoitzantzako. Agian pertsona batentzako da, ez dit galdetu zer moduz, orduan bakarrik sentitzen naiz. Eta zilegia bada ere hori kontestualizatzeak asko lagunduko dio pertsona horri, adibidez, ez? Edo kontran, ez? Ni inoiz ez nahi sentitzen bakarrik, ez? Zer dago horren atzean, ez? Inoiz ez bakarrik sentitu, ostras, gertatzen da horrez. Bai, nik hori neukan buruan egongo diela jendea, ez, esango duna, ez, nik inoiz ez sentitu bakardadea, edo, igual askotan ikusten dena oso irekia dela, eta, izugarrizko jende pila dukana inguruan, baina gero berekin bakarkada esertzen zedanean hitz egitea, gian batean hasten dela konturatzen atzean badagoela, ez, irekia naiz jendearekin hitz egitera noa, baino, agian barruan badaukat zerbait, eta bain nebilela horrei buelta ematen, azkeneko astetan eukiditu dalako horrelako konversazio batzuk, nola altzaio lagundu pertsona bati pixka bat hortara iristen. Zertara iristen? Konklusio horretara, daukazu barruan, benetan bakarrik sentitzeari, edo norbait ez eukitzea irekitzeko, edo... Ikusi barko genuke pertsona hori prest dagoen hori jasateko. Beti ez gaude prest, eta batzutan behar dugu intentsitate sozial hori bakarrik ez sentitzeko, edo ies egiteko bakarda horretatik, ze konektatzen baldin badugu horrekin agian ez gaude prest. Orduan, hor, batzutan kontu zibile bargea laguntza horrekin, ez, eta komedia artean esatetzea, askotan da guk ikustarazi nahi diogu besteari, hau egiten naizea agian antxitatearegatik edo beldurragatik, ez dakizulako bakarrik egoten, baina eski agian pertsona hori ez dago prest hori jasotzeko. Orduan, bakoitza dakagu gure momentua, denok ez dugu momentu hori izango agian, eta da gehiago nik bai esango nuke, benetan ikusten dugu beharra besteari laguntzea edo da gehiago guretzako. Agian gu ikusten ditugun jarrerak ezin ditugulako jasan. Eske begira zenbat jenderekin dago, beti jendearekin, eta ez daki bakarrik egoten. Bueno, bale, gotzi duzu, igual ez daki, baina behar du pertsona horrek jakin bakarrik egoten. Edo, ez,
askotan laguntzeko Bai. intentzioarekin goaz, baina ez da, hainbeste bestearentzako baizik eta guretzako, eta batzutan bai da, ostras, bai ikusten dut beti deitzen dira gauean, negarrez, edo gauean, gelditzen gea buerandur arte, hor, igual, baldin badaude agian sintoma batzuk alditugunak identifikatu horrekin, bai, nik uste igual laguntza behar dula, bueno, berari galdetu, ez? Haizu hau ikusten ari naiz, baina ez dakite, igual oker nago, ez dakit. Bueno, hortikan hasi ez, eta bestetik ere jakin ze eragiten digu bestearen ezintasun horrek guri, hori ere bai, ariketa interesgarria da. Upon your face, I can see your smile. Dona Pellaniz Nieto, eskerrik asko, gaur ere gurera hurbiltzeagatik, eta okerez naiz, aste pare bat ikusiko dugu elkar, ez da azkenengoa izango den? Azkenengoa izango da, bai, eta, bueno, ja dena dakat prestatuta, eta gua hondiz, zerreko naiz azkenengo saiorako. Ze juren? Dena prestatuta, kola esan du, Bueno, oraindik ez, baina ideia, bueno, jakingo ez du, Ekainaren 17an beraz ikusiko du elkar Donak eta Bigarren Kafeko bestelako kideok, eta baita zuek ere entzule, beraz. Dona, eskerrik asko eta 17 arte. Aio. Zan ondo. I can't get you closer. Ain't the lucky man. Only struggle like givers gain for something. Love could be painful without it. All we have is tears to shake. It's tears to shake. How can you love me if you don't love yourself? Love is not to be put on a shelf, can me? So on yourself. How can you love me if you don't love yourself? Love is not to be put on a shelf, can me? So on yourself. You rip me up. As every time I see you doubt, you rip me up. Where's your love gone? Only your heart will see beyond the flesh, so it alone can outline the purpose. Give strength to the faithless. Goizeko 11:41 minutu azken txampan murgiltzen ari gara, hemen Bigarren Kafean, eta azken txamparako indarrak hartzen da bilena, Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde, hor bere urpotoa hartu eta hidratatzen, azken mendatiari ekin bar dion eskalatzailea bailitzan. Gasteizko Demi Bolerin da Josune Belez de Mendizabal, eta Bigarren Kafean dagoeneko agurtzeko moduan badugu. Josune, egunon! Egunon, egungo gaur ere eskertu duzu gidoi aldaketa hau, zu azken orduan egote hau goizean pixkatola nagiak astintzeko eta esnatzeko? Bai, nagiak astintzeko, baina goizeko 7:00 ez pentsa. Gora, bai, gainera atzo lana tokatu zitzaidan, ibili nintzen emakumearen lasterketan speaker lanetan, eta behitu ze gauzak, igandea izanik, nahastu egin ginen, eta pentsatzen genuen, ez dakit zergatik, hasiko zala lasterketa 9:00, ke 10:30 hasi zen. Bueno, goizeko 7:00 Josuneia altzauta igande baten, benetan ze gogorra. Eta hortxe ibili ginen, kafetxo bat hartzen, bigarren kafetxo bat ere hartzen, hasi zenera arte lasterketa, baina oso gustora, baina egia da, konfunditzearen hori, ez dakit, ni batzutan olako orduz kanpo nagoenean, lanean, demagun hori igande batean, baina goiz, ez? Jartzen ditut hainbat alarma. Hori ez dakit noizbait komentatu dugun. Eta karo, lo egiten duzu ez oso era sakonean, zezaude pixkat, hor, urduri, ez da? Bueno, pues atzo, hanka sartzea izan zen, ez nintzen lokartu, baizik eta kontrakoa, goizegi ju nintzen, eta eta horretxegatik, hidratatzen, nik karrea nuen egin, baina, nire hautskordak, hidratatu behar nituen, bla, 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 txor, hortxe ibili ginen, hainbat Botia txoski, atzeko lasterketatik lapurtu duzu, Josune. Bai, ez da, uste dela, iazko babeslea, baina horrela ez dugu ikusiko, baina la rosa kolorea bai, hori bai da kolorea, lasterketa honen kolorea, eta horreman ziaten hau, eta oso gustora, kamiseta bat ere eskuratu nuen, eta nolaz hortxe. Hala ere, urte garai honetan, hain goiz jekitzeak ere, ez dakit, perezak gutxiago ematen duz, egun argiz da goia goizugo 7:00, eta behintzat, ez da negu ilunean bezala, badakizuela oraindik ordu terdi geratzen dela egun argitzeko, eta horri bitzen zarela kalean bueltaka. Horrein behintzat egun argiz dago, eta
A ber, guztiari bere alde ona bilatzagatik, besterik gabe. Bai, erabat ados, Julen, hemen gertatzen dena da, hilabete daramagula, ez dakit, xirimiri edo ez dakit zer den hau, atzo ere bai euria egin zuen, nik grisa besterik ez dut ikusten, eta bai, ze pena, ze juntzaigu maiatza, eta maiatzak dauka oso hori, argi polita, eta urten, modo gris erabat, baina bueno, aber asteburuan errespetatzen duen, zeni, hau kontatzean atokitzue, Kaldearte, por cierto, Kaldearte esan da zuek bakizu zer den? Horrela esan, baina uste du Kaldearte astean zeharbe, baina asteburuan berriz ere Bustiarte izango dela, Izan daiteke, ondo. Kontua da, ibilino izela hor pentsatzen, eta bitu, lehenengo txiri buelta horre egingo dugu, ze grisa bai, esan dugu asteburua zeruari begira egongo garela, Kaldearte izena entzunda nik esan dut, arte pixka dauka, baina kaldera edo ez, nik beroarekin relazionatzen dut. Ez dakit beroa, baina gutxienez, euririk ez mesedez, Kaldearte zer eta kaleko arten nazioarteko erakustaldia da. Kaleko arten, hau da, kalean. Eta, bueno, proposamen ikaragarri politia daukagu asteburu honetarako Gasteizen, baina gabiltza da noko lan begiratzen. Esan dute, eguraldi, ona eta txarra hori beti subjektiboa da, eta egoeraren arabera, baina eguzkia eta temperaturak gora eingutela, hori egun batzuk astean zehar, baina asteburuan berriro antza, Huria dator. Kaskarra, bai. Beraz, Kaldearte ez dakit bero handiegia pasako dugun, edo aterkia atera beharko dugun, baina hortxe gabiltza. Nire oiko konsulta webguneak dio, Gasteizen ostiralean, larumatenetik igandean, euri egingo duela. Horrek esan nahi, etengabe egingo duenik, markatzen du 168 eta 156, urren ez urren. Aurrikuspena ez da optimistegia, baina uste dut asteburu honetan, ekainaren bigarren asteburu honetan, edo esan da, ekainaren lehen asteburu az bigarrena, bai. Euskal Herrian 1000 proposamen izango direla, ekainak eta maiatzak badute, guztia gertatzen denaren doai hori, eta uste dut euriaren arazoarekin denek ere kudeatu beharran ibiliko direla, Beraz, Josune, guazen Kaldearte aurkeztera, eta euria egiten badu azkenean, aterki, karpa, xira edo danakoarekin, egingo diogu aurre, ez? Ala pentsatzen dut aurreikusita izango duela Gasteizko udalak, bereiek antolatzen bai dute hau, Kaldearte, aurtengoa da 28. edizioa, eta esan bezala ekainaren 7tik ostirala igandea bitartean izango da. 31 konpainien lanak ikusteko aukera izango dugu, eta guztira 82 ikuskizun. Ze errepikatzen dira, batzuk errepikatzen dira egun ezberdinetan edo pas ezberdinak egiten dira. Eta denetarik daukagu, ikuskizun ibiltariak, zirko pilo bat, Euskal Herriko konpainia garrantzitsuak eta, Europan jiran ere dabiltzan beste batzuk. Eta esango izuet, naiz eta inaugurazio ofiziala izan ostiralean, ostegunerako badagola itzordua, izango da zirko, aurten egia esan, ibilenez begiratzen programa, eta zirkoa aipatzen duan bakoitzean, Suitzatik badator bat, baina gehienak Frantziatik datoz, Eta ostegunean, Iparralde Gizartetxeko plaza horretan, Zuberoa plaza izenekoan, hortxe izango dugu Cosmicomics izeneko ikuskizun, zirkoarekin lotutakoa. Baina inaugurazio ofiziala, izango da ostiralean, 10:30 gauekoak, Andramari Zuriaren plazan, beste frantziar konpainia baten eskutik, Les Filles du Renard Pelé, ez dakit hitz egiten frantsesan, nabaritu zait? Zelan entzuen, segurtasun faltarekin esan dut. Ikulertu ez dagotik. Esan berriro? Eske inventatzea noa, baina, horretarako dakagu jeta artistok, ez? Bale, Le Filles du Renard Pelé, opale. Ez dakit. Semeak, Renard Peleren semeak, izango dira? Bai, ez? Le File? Bai, holako zerbait. Eta espektakula deitzen da, resist. Eutxiko diot, edo. Eta... Oso trebeak, frantzes hizkuntzan, goi hori zertxo bait gehiago bintzate egiten du, baina hemen gauden 3 uste dut,
Zuk gehiago igual, June? Abia daukat. Abia daukazu? Ez etarako balio, hor gelditu da. Ez dakit frantxisa galdu dut. Bueno, frantxez konpainia honekin, barka gatzatela, les filles du Renard Palais. Venga, edo pal. Bueno, ez dakit, ez dagolako etxetxo bat, olau keinu bat, ez da azentu bat, baizik eta teilatu bat balitz bezala, eta ez dakit horiek nola oskatzen diren. Dieresiak eta horiek, bai, ez, baina besteak, ez dakit. Bueno, ez da garrantzitsuena, bai horre egongo dela inaugurazio hori, eta zirko garaikidea da, zuzeneko musika dauka, esan bezala Andra Marizuriaren plazan izango da, inaugurazio ofizial hau, eta funambulismoa izango du ardatz. Benetan ikusgarriak izaten dira normalean kaldearteko inaugurazio hauek, ezta? Oso bistosoak izaten dira. Aurrera jarraituko dut kontatzen ze gehiago dagoen, ze ibili naiz saltxeatzen esan bezala, eta badaude proposamen oso interesgarriak. Batzuk oso gertukoak eta ezagutzen ditudanak, eta horiek aipatzera banator. Ez dakit ezaguna egiten zaizuen Estefania de Paz. Estefania de Paz da Iruñako aktore bat, eta, ja 2022an, FETEM umentzako ferian, edo umentzako ikuskizuna den feria horretan, irabazi zuen bere argaren erregina ikuskizunarekin interpretazio onenaren saria. Estefania de Paz, sartzen baldin bazaete, euren webgunean jartzen duena da, kuriosa iruditzen zaidan, eta zergatik ez, justo berazian jartzen du animal eszeniko. Eta, kriston formakuntza dauka emakume honek, 81 jaiotako iruñar honek, eta esan bezala, oso ezaguna eginda argaren erregina edo la reina del arga honekin, ikuskizun honekin, berak kontatzen du horretan Remigia Etxarrenen historioa. Nor izan zen emakume hau? Emakume hau funambulista bat izan zen, egin behar dugu 100 urte atzera, Eta, antza Iruñan badauka bebai bere goitizenez eta bere omenez kale bat, Mademoiselle Agustini izenekoa, eta Estefania de Pazek irabazi zuen esan bezala, honekin, argaren erreginarekin, bere FETEM saria, 2022an, baina ez dator honekin Gasteiza, dator Olvido Flores izeneko ikuskizunarekin, eta bitu, hemen euria edo eguzki, ez dago arratzorik, ze berak egingo du bere espektakulo hau nun eta bere karabana batean, karabanatxo batean dago, ez dizuet esan, baina hemen, klaro, kaldearten dauden ikuskizun guztia, programatutako guztiak doakoak dira, klaro, kalean izaten dira, batzuk, honen moduan, leku itxi batean baldin badira, adibidez, furgoneta bat, gonbidapena eskatu behar da, aldez aurretik, baina doainik izaten jarraitzen du. Eta ze kontatzen dugu Estefania de Pazek orai honetan, Olvido Flores hartzen du berak protagonista, eta kontatzen du pertsonaia honen ahotsetik edo, Lodosa 1926an izandako, ez dakit sarraskia esan, izan daiteke, noski, ze bertan, garai horretan, hemen egiten du zirkoa eta guda, baina memoria dakar gogora, eta omenaldi bada, zirko Anastasi, hauek ziren Europan biran ari ziren zirko bat, 50 artista, sortzaile edo, zirko arte eszenikoetan ibilitakoak ziren, eta akatu zituzten. Eta holan esaten du berak, euren argiek, euren argiak desagertu zirela eriotzarekin dantzan. Antza fusilatu zituzten, eta hori da Olvido Flores izeneko ikuskizun honekin, Estefania de Pazek ekartzen digun proposamena, furgoneta baten barruan, eta antzerki objektuaren bitartez. Orduan oso interesgarria eta, ze gauzak, ez da, batzutan ere antzerkiarekin memoria berreskuratu dezakegula eta hain garrantzitsua diren gertaera batzuk, ez ikusiarenak egin direnak, gurera ekarri eta pixkat gure historia ere ezagutu. Hemen ari gara, streamingez jarraitzen gaituztenek ere, kaldearteko, bideo promozionala ikusten, eta nolabait imagina dezakegu edo visualizatzen dugu, Josune,
ez da disiplina anitz eta foroa aipatu duzun hortan ez, formato txiki, handi, kaleko, barruko, furgone eta parke leku orotan gertatuko dela kalde arte, ez da? Bai, Gasteizen ibiliko dira, hainbat plazetan, plaza ezagunenetan edo erdigunean dauden hoietan, hainbat eta hainbat ikuskizun aldi berean, beraz, hor paseoan ari bazara, ikusi ezakezu baten bat baldin eta goiz zoazten, ze jartzen da jende aurrean eta askotan, ez dago ikusterik, ez, batzuk eta hemen ja ohitura denez leku hartzen dute. Bai, batzutan ere jartze dituztelako aulkiak eta bai, gauza piloa dauz, beste izen hau da ja nazioartekoa Leo Basi ere izango da Gasteizen. Gasteizen bere ikuskizun, orain arte egin dituen ikuskizun guztien onena biltzen duen ikuskizun bat eginez. The Best of. Italiako Payaso Bufoi honek foru plazan ingo du bere ikuskizuna, ostiralean ere bai, eta hori seguru beteko dela plaza, seguru. Erabat, gomendagarri. Bai. Basik, oraindik energia badauka, naiz eta urteak ere badituen, eta ez dut esango ikusi behar denik igual laizter ikusi ez dezakegulako, nik uste Leo Basi oraindik urte batutan ikusi izango dugula oholtzetan, baina, obligazio bat da. Nik uste Leo Basi dela mast horietako bat. Uste dut hemen bai bestein bat kontalariekin eta mai gorostiagak beti ere bufoi energia hori ere ekartzen digulako, Leo Basiren inguruan inoiz aritu garelako, uste dut trebetasun berebizikoa duela, emozio, irripar, negar, malko, festa, dena bere ikuskizunetan gidatzeko, eta hainbeste bizi izan du nik ezagutzeko aukera izan nuen, eta uste dut bere showean ere erabiltzen zuela, ez aipatzen zuela, 78ko maiatza gertatzen ari zenean Parisen, bere familia ja bazebilen Paris kanpoaldean, zirko itinerante batekin, eta 78ko maiatzean Leo Basi txikia antzegoen, dagoeneko zirkoaren lehen pauso horietan, ez? Asko bizi izan duen tipoa da, eta uste dut bere ofizioaren langile porrokatua, beraz, uste dut, kalde arte guztia gozatu behar dela, baina aukera baduzue, uste dut Leo Basi badela, ez izen erraldoi horietako bat, bufoiaren eta klonaren mundu horretan, eta hori ere jakin behar dugula nolabait gozatzen, eta azpimarratzen, Josune, ez dakite besterik geratzen zaigune aipatzeko, azpimarratzeko, zer... Kontatuko izkizuet, begira, nik ere ekarri dut pixkat gogora Susto izeneko ikuskizuna, Maite Gebara Gasteiztarrak aurten ekoiztu duen produkzioa da, eta hauen itxura, pixka da, Adams familiarena bezala, bai, hola nik uste dituzue arpegi txuriak eta hile luzeak eta beltzak eta, pixkatko bazulo batean biziko balira bezala, Maite Gebarak bere konpainiarekin batera ekartzen duen Susto izeneko ikuskizun honetan, 4 komediante dira, hau da sinopsia, eta beldurrezko gaztelu batean egiten dute lan, 4 komediante hauek, baina konturatzen dira gero eta jende gutxiago daola hor euren ikuskizunara juten dana, eta orduan, kontuak ez aizki bateatzen, xosak ez dira ailegatzen, eta hortxe ibiliko dira clown ikuskizun bat da, eta Maite Gebararen konpainia honetan parte hartu dute zuzendaritzan Pablo Ibarluzeak eta Borja Ruizek bi haundi, Euskal Herrian dauden bi haundi bai. Eta, gauza pilo bat dauz gehiago, dantza, osa eta mujikarekin Gasteiztarrak dienak lagunak ere egiten ikuskizun ibiltari bat, bira kolore izenekoa, zurrunka antzerkia di hauek, eta ekainaren 9 arte, 81 ikuskizun esan dugu, beraz gauza asko dauz, baina ekainaren 9 igandean, 8:30, akabo gure kalde arte jaialdia, Uparte konpainiak egingo dio agurra, aurtengo edizioari, murtziarrak dira hauek, eta hauek ere bai ekarriko dute Andra Mari Zuriaren plazara, akrobaziak, zirkoa eta umorea. Turriaga primieros tarbe Josune Belez de Mendizabal agurtu behar zaitugu, eguerdiko 12 bueltan ditugulako, baina gure entzulei azken gonbidapen hori asteburuan zehar Gasteizen kalde arte goza dezazuen, kalde arteren informazio guztiare webunean topa dezakezue, eta Josunek aipatu bezala emanaldi mordoa, han behar bezala gozatzeko.
Josune zaindu asko eta datorren astelenera arte. Asteazkenean oker espanaiz, ez zara gurean izango, ezta? Ez, lana tokatzen zait eta ez dut bat egingo zuekin pena, baina bai, gaur 8 elkar entzungo diogu. Datorren astera arte Josune zaindu. Agur! Eta gure bagoazen zule June Romateti berguren datorren astelenera arte, lehenago hemendik espatzabiltza. Bai, datorren astelenera arte dengoz. Julen goiko txarbe gozo bihar arte. Ondo bili? Zuek entzule plazar baduzu, hementsi izango gara, goizeko 10 eta bostean, bigarren kafean, eta orain informazioaren txanda hemen, Naiz Irratian, zaindu asko. Keep calm and bigarren kafea.